Arratsaldeon, eskerrik asko Amurrioko katekesi areto honetara etorri zareten guztioi. Eta baita pantailaren bestaldetik, aiaraldea.eusetik jarraitzen gaituzuen guztioi. Gaurkoan, hemen futbola eta euskararen inguruan mintzatuko gara, dena Aiaraldeako Euskalgintza Kontseiluak martxan duen kanpaina baten baitan, Aiaraldea futbola euskaraz. Kanpaina horren baitan jada egin ditugu hainbat ekintza, manifestu bat argitaratu genuen, 21 kirolari ingurukoak, baita eskualdekoak, baita ikastetxeak eta bestelako eragileek babestuta, bilerak egin ditugu futbol talde ezberdinekin, ikastetxetan kirolariak euskaraz eskualdeko kirolariak izango dira hilabete hauetan, bebai, programa honen baitan, eta egin genuen ikusentzuteko kanpaina bat ere nahiko zabala. Gaur beste ekintza bat egiten dugu, jardunaldi hauekin eta hainbat gonbidaturekin. Euskara eta futbola harremanean jarri nahi ditugu, hitzaldi hauetan, solasaldi hauetan, eta saiatuko gara ikuspuntu eta angelu ezberdinetatik ikusten. Egoera eta ikusten esperientziak, pentsamenduak, iritziak eta bar. Lehenengo saio hau 55 minutukoa izango da, atsedenalditxo bat izango dugu 5 minutukoa aldaketarako, eta hurrengo saioa, eta hola, 3. saiora arte. Helduko diogu lehenengo honi, izenburua jarri diogu futbola euskaraz kanpainaren baitan, politikak eta zerbitzuak, ibilitakoa eta ibiltzeke dagoena. Eta horretarako 3 gonbidatu berezi ditugu hemen, lehenengo eta behin eskerrik asko hemen bertan izateagatik. Aintzane Osa Alberdi, Arabako Foru Aldunditik dator, hizkuntza alorretik, arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Eskerrik asko zuri hemen izateagatik. Enrique Letona Biteri, Emunetik dator, Emun Euskara eta Berrikuntza Soziala uztartzen dituen aholkularitza kooperatiba bat da, jada 20 urteko ibilbidea duena, eta esperientzia daukala zehazki gainera hemen gure eskualdean. Ongi etorri, Enrique, eta eskerrik asko hemen izateagatik. Bai, uste dut entzun dela, ezta? Eta 3. gonbidatua berriz, Markel Baroja Laita da, EBT-koa, honek ere esperientzia dauka hemen eskualdean. EBT euskararen erabilera sustatzeko baliabideak eta zerbitzuak eskaintzen ditu, 16 urteko ibilbidea ere badauka, eta haur gazte eta gurasoengan eragiten ibiltzen da batik bat, ezta? Eskerrik asko hiruroi, oso pozik gaude aukera izateagatik zuen iritziak hemen jasotzeko. Eta helduko diogu ja gaiari zuzenean. Lehenengo galdera, litzateke, badago diskurtso bat nahiko sendotuta ja, uste dut, pentsatzen dut adosango zaretela, gizartean, euskararen normalizazioan aurrera egiteko aisialdian eragitea ezinbestekoa dela. Eta hor argi dago kirolak pisu handia duela, eta zer esana ez futbola. Gure eskualdeko kasuan futbolak baliabide gehien eta jende gehien mugitzen duen kirola da. Hori hola izanik, zuek uste duzue tamainako ekarpena egiten diola normalizazioari futbolak? Zein da euskararen egoera futbolean? Ze zango zenukete, desertutik hurbilago ala paradisu bidean gabiltza futbola eta euskararen bide honetan? Ba, ez dakit, nik uste dut futbolak baduela garrantzia, baina beste kirolek ere ezin ditugula bazterrean utzi, ez? Dena dute garrantzi handia, eta gaina egia da futbolak jende asko biltzen dituela. Iazko plan estrategikoan ikusten da EHPS-ek egin zuena futbolak 28.500 lizentzia dituela Euskal Herrian, lizentzia dira 12 urtetik aurrera, 13 urtetik aurrera, osea, aurretik ere beste jende ugari dago. Urrengoa txirrindularitza izango litzateke 8.000-ekin, eta urrengoa saskibaloia 7.000-ekin, ez? Ba, ikusten da, desberdintasuna
badagoela. Gero, bueno, errealitatea da gaur egun haur eta gazteek euskera arlo akademikoarekin lotzen dutela, eta klasetik edo ikasgelatik irten bezain pronto, gaztelania dela nagusi, salbuespen gutxi batzuk kenduta, Euskal Herriko herri askotan eta hiriburuetan ere bai, ez? Gero badaude beste azterketa batzuk egin direnak, soziolinguistika klusterrak neurketak egin zituen adibidez Gipuzkoako 5 herrietan, Zarautz, Azpeitia, Legazpi, Urretxu, Zumarraga eta Orean, eta horko datuak ikaragarria dira, ez? Horko datuak esaten digute euskararen erabila 84%koa dela. Hori da pixkat desberdintasuna, eta arlotan banatuta bai, haur eta gazteen artean 85% euskeraz erabiltzen zuten, ez? Entrenatzaileen artean 81%, jokazainak 85%, eta ikusle eta aurren artean 77% ere euskeraz hitz egiten zuen. Eta ikusle heldua jetxe egiten zen pixkat, baina 160% zen. Hortan, egoera soziolinguistikoa Euskal Herrian oso desberdina leku batetik bestera, asko aldatzen da, eta leku batzutan asko erabiltzen da, eta beste leku batzutan gutxitsuago. Gero, aipatu duzu futbola dela nagusi kirol arloan bai, eta, nik aipatu ditudan datuetan hola aipatzen da, baina adibidez hemen ikusi dugu, Laudion adibidez, datu batzuk ekarri ditut, eta Saskibaloien adibidez 257 lagun aritzen dira. Eta futbolean 308 ero olako zerbait, ez? Hortan, beste kirol batzuk ere mobitzen dutela jente ugari. Tenisak adibidez 192. Atletismoak 110. Zaten dut, kopuru haundia direla horiek ere bai, ez? Nik datu hauek eman da pixkat beste bati pasatuko dut hitza, gero jarraituko dugu, hitz egingo dugu. Bai, ikus dezagun beste ikuspuntu bat. Bai, momentu batean, aria galdu dut zentzu batean, guk Arabako Foru Aldundian hausnarketa hau eginda daukagu ere bai, bat gatoz hezkuntza mundutik egindako diagnosiarekin, eta aisialdi eragileek egin dutena udaletan, eta guk ere bai Gasteizen eta bai lurralde mailan eginda daukagu, ezta eskolatik kanpo aisialdian ez dela behar besteko eskaintzarik euskeraz. Erabilera ez dela gu nahiko genukena, eta gainera eskaintza ere benetan ez dela beti euskeraz izaten. Ez dugu, guk Aldundian ez dugu proiektu konkreto bat futbolaren gainean. Ez dugu egin horretan, ez dugu fokoa horretan jarri. Ari gara kirolari buruz orokorrean, eta fokoa bai jarri dugu 16 urtetik beherako gazteengan, eta hoiei eskaintzen zaien kirolean, eta batez ere eskola kirolean. Eta alde batetik, teorian edo itxura batean hor badauzkagu hainbat datu jasota, eta datu aitortuak dira, eta badirudi eskaintza handia dagoela euskaraz, uste genuena baino gehiago, baina gero kontrasta egiten denean ez da izaten reala, ez da benetan euskeraz egiten, eta hor bai ikusten dugu gabezi handia. Eta, klaro, futbola da, zuk esan bezala, umek gehien ez dakit, baina porcentaje handi bat kirola egiten duen jende gazte gehiena, edo asko kirolean dago. Gero saskibaloia dago, Gasteizen igerik eta ere indartsua da, badaude beste kirol batzuk, baina guk behintzat saiatzen ari garena da apur bat heltzen esparru gehiagotara, ez bakarri futbolera, orduan horretaz justo ez daukagu esperientzia horan zehatzik, ez? Saiatuko naiz alik eta zehatzen erantzuten zuruk egindako galderari, eta aisialdiak duen garrantzian nik uste 3 bat egiten dugula, eta guk datu bat erabiltzen dugu futbola edo baino,
hori, hirurek aipatu dugun bezala, umeen 85% kirola egiten duela. Hor dago datua, hori bai. Eta horri eutxi behar diogu. Aisialdi taldeek asko lagundu dezakete, baina estrategikoena seguruenik kirol esparrua da. Orduan, non eragin nahi dugun, nik uste argi daukagula. Orain, zergatik kirola, datu horretaz gain, bueno, uste dut galdetuko bageniek 25 urte zazpikoi gaztei eskolarekin duten harremana edo eduki duten harremana 3 erantzuna aterako litzatezkela, harreman positiboa, harreman ertaina edo nahiko baxua edo beste bat esperientzia negatibo bat, ez? Eta gehiengoa 2. edo 3. eskaloian kokatuko litzateke. Kirolari buruz galdera bera egingo bagenu, seguru nago 2. eta 3. eskaloi horiek positiboak izango liratezkela. Orduan, hor dago beste gakoetako bat, nik uste, eta estrategikoa izateko danok bat egiten duguna, dela kirola esperientzia positiboekin lotzen dugun ekintza bat dela. Eta zentzu horretan hor daukagula asko irabazteko euskalgintzatik. Orain arte eskolarekin lotzen dugu, edo lotu izan dugu, edo gizarteak lotzen du, eta lortuko bagenu, kirolguneetan euskara entzutea, hitz egitea, babestea, hariko garena lortzen da espazio positibo edo esperientzia positiboak bizitzen diren espazio horietan euskara egotea, eta horrek eragingo luke gazten euskararekiko pertzepzioa nolabait aldatzea. Nire ustez hor dago gakoa. Aipatu duzu hor desertu edo paradisuari bidean ote gauden, hankak lurrean jarrita desertutik gertuago gaude zeratik baino. Baina, nik hemen aipatzen dudana, eta desertutik gertuago gaude, orain arte eduki dugun futbolean, eta hemen bai futbolean sartzen ez, eduki dugun egoera ez delako honena izan. Ez zuzendaritza taldeetatik, ez da entrenatzaileen partetik. Gu bai ari garela momentu honetan 38 talderekin lanean, eta horietatik 20 bat futbolekoak izango dira. Eta esango nuke egoera aldatzen ari dela, eta horrek ematen digula esperantza puntu bat, zuzendaritza eta entrenatzaile dagokionez, eta azaltzen dut. Errelebo generazional bat bizitzen ari gara momentu honetan zuzendaritza taldeetan. Eta sartzen ari diren pertsona horiek euskara gertu edo euskara jaso izan dute. Horrek nire ustez guztiz aldatzen du. Sentsibilizaziotik eta eragiteko gertuago, aukeretan behintzat gertuago daudelako. Eta entrenatzaile dagokienez nik uste ja ez dagoela zalantzarik. Perfila 180an 25 urtetik beherakoa da, entrenatzaileen artean. Guztiek eduki dute euskara beraz, orain dela 5 urtera arte edo, ulertuta euskara dagoela gizarte honetan daukagula eskolako espazioan edo eremuan, asko jota unibertsitatera luzatzen duguna, baina hezkuntzan. Beraz, daukagun gabezia hori adintartean jota dela 20 urte, 30 urte tarte horretan gabezia handiak dauzkagu gizarte bezala, kirolak hartu dezake, eta horregatik da estrategikoa, daukagun utxunea. Kirolariok, behintzat luzatzen dugulako gure kirolibilbidea 30 urteak arten normalean. Beraz, lortuko bagenu kirolgunea, kirolariak euskara gertu edukitzea, horra aukera onbaldegoke, zer esan duzu, desertua ez, paradisutik gertuago. Paradisu bidean jartzeko behintzat. La pentsatuko, paradisu bidean jar gaitezkela, aipatu zue kirol guztiak kontuan hartu behar ditugula, besteak gutxi etzi gabe, gaur futbolean zentratuko gara, kirol bakoitza baditula bere ezaugarriak eta ere bere ingurua, eta hori ere hizkuntzan ikusi egiten da. Aipatu zu ere ze garrantzitsua litzateken benetako tasuna lortzea datuetan biltzen ditugunean, eta baita Markelek bukaeran aipatu du asko daukagula irabazteko.
asko irabazteko hortan, zeintzuk izan daitezke futbolean, euskararen normalizazioan aurrera pausuak emateko gakoak? Komentatu Markelek azkenengo hitzateatik abiatuta, hori generazio belaunaldi aldaketa hori izan daitekeela horietako bat. Nola ikusten duzu ez? Zeintzuk izan daitezke giltzarriak hor eragiteko aldaketa bat? Bai, egia da belaunaldi aldaketa bat hor badagoela, baina egia da bai ezagutza Euskal Herrian gora doa, baina erabilera ez. Hor dago gakoa, ez? Hor gu daukagun arazoa horixe da. Garai batean pentsatzen genuen, ezagutza gora joango den neurrian, erabilera ziurtatuta dago. Eta egin dugu topo, gaurko egoerarekin, ez? Nik uste dut lan handia daukagula egiteko bitartekoa jarri behar dira. Hor, gaur egun futbolean aritzen diren uneko kopuru handi bat voluntari bat dira. Horrek suposatzen duenarekin, nahi dezan lana, futbola, eta oraindik euskera jarri behar diegu, eta, nik uste dut, denek batera egin behar dugula neurri batean, ez? Klub batera joaten gaenean, entrenamentuetan eragitea oso importantea da. Gu pentsatzen dugu entrenamentuetan lortzen badugu eragitea eta euskeraz egitea, gero aldageletan eta behain artean partidatan eta euskera erabiliko dutela. Baina nik uste dut, eraberean ikusi behar dutela ere klubean aldaketa bat. Eta zuk lehen aipatu duzu belaunaldi aldaketa, eta realitatea da, zuzenda hitzetan eta hola, jende asko heldua, euskarari gabekoa, eta arazo batean gaudela bebai, ez? Hor eragiteko. Hortan, nik uste dut, lortzen badugu kirolariek ikustea klubean aldaketa bat dagoela, eta beraik ere esfortzo bat ari direla egiten, beraien jarria desberdina izango direla, eta eraberean pentsatzen dut konpartitu behar dugula, bai entrenatzaileekin, bai kirolariekin, beraiekin, beraiei azaldu behar diegu importanteak direla, oso importanteak gu nahi duguna egiteko, eta hortik nire ikuspuntu horretatik ikusten dut hausnarketa saioak eta oso garrantzitsua direla. Alperrikakoa da esatea, hori da erretzaile bati esatea tabakoa utzi, alperrikakoa da. Bera espada konturatzen eta bera espada jabetzen tabakoa kalte egiten diola eta utzi behar duela, alperrikakoa izango da. Eta kirolariengan hori gertatzen da nik uste dut. Beraiek hausnarketen bidez eta jabetu behar dira, euskera ze garrantzia duen herri honetarako eta beraintzako bai, ez? Pixkat... Bai, seguruenez, sentsibilizazio saioak, egin beharko dira, futbolean eta edozein kiroletan, ezta? Bai, zuzendaritzetan eta baita ere entrenatzaien artean, ze askotan hizkuntza ikasi dute B2 edo EGA edo dena delako titulua ere badaukate, baina gero falta zaizkie estrategiak euskerari eusteko entrenamenduetan eta kirolariekeko jardueretan. Horrekin gu bai ikusten dugu hutsune handia dagoela eta hor bai aldundian behintzat saiatzen gara alde horretatik baliabideak eskaintzen eta badauzkagolako proiektu piloto batzuk, joaten da teknikari bat, kasu honetan eguneko aholkularia entrenamenduetan, bai futbol taldeak ere egon izan dira tartean eta badaude, zelan egin eusteko eta entrenamenduak euskeraz izan daitezen ikasleekin, ez? Claro, Araban behintzat askotan gertatzen delako hizkuntza gaitasuna ere batzuetan mugatua dela, ez dela beti hain ona. Eta orduan, hor ere sentsibilizazioaz gain prestakuntza eta laguntza eta baliabideak ere eskaini behar dizkiegula uste dugu. Aparte, gero, claro, klubeko estrukturetan edo euskara plantxoak, edo plan handiagoak, edo txikiagoak, edo bakoitzaren egoerara egokituta, baina sensibilizazioa eta prestakuntza biak dira ezinbestekoak.
ez dakit, ados nago esan duzuenarekin, gu ere eta igual aintzane esandakoari jarraipen pixka bat ematearren, entrenatzaileen artean perfil nik oksidatua deitzen diot, vale? Perfil oksidatuaren errealitatea badago futbolean asko, bai? Eta gazte horiek normalean lotza puntu bat daukate, jariotasunik gabekoak eta gaitasunan muga askorekin. Orduan, garrantzi handia ematen diot, kasu honetan, Arabako Foru Aldundian, estrategiei begirako norabide bat markatu izanaz, gu ere norabide horretan lerrakoatzen gara, eta justo aurten atera dugu entrenatzaileentzako gida bat, sarreratxo txiki bat dauka, baina gero material praktikora jotzen duena, eta justo hemen zabaldu duan taula honetan, kasualidadez, gaitasuna kontuan hartuta, bai? Hemen gaitasuna handia, txikia edo ertaina. Azkenean, gure lana nik uste, izan behar dela perfil guztiei lan hori errastekoa. Entrenatzaileek ez daukate euren kabuz, seguruenik baten bat bai, beti, klubako guztietan, baina ez daukate euren kabuz motivaziorik horrelako zerbait sortzeko. Orduan, gu izan bar gara, nik uste, eragile aktibo horiek material praktiko hauek sortzen dituztenak. Gero joan gaitezke zer gehiago hobetu daitekeen, eta ja, igual arlo handiago betara joan da, epaileak edo legeak edo izan daitezkenak, baina entrenatzaileei begira, klubetan eragiteko zuzendaritzak onartzen baldin badu, aldaketa hori gauzatzeko pres baldin badaude, entrenatzaileek eskertu egiten dute, ni ere zurekin bat nago, eskertu egiten dute goitik hori esatea. Baina hurrengo pausu bat ere, uste dut, hau dela, eurak erraztasunak edukitzea, entrenamenduaren zatietan, oazen errealistak izatera, euskara ere txertatzeko. Nik behintzat, talde guztietan ematen duan mezua, ez entrenatzaile guztiei, batzuk gaitasunera, baina bai talde guztietan da, euskara entrenamenduetan ere egotea. Ere. Oso zaila eta betiko mezua esango nuke dela, saiatzen garenean talde batera joaten eta entrenamendu osoa euskaraz egiteko. Alegina oso handia da, frustrazioa oso handia izan daiteke, eta eraginkortasuna nire ustez txikiagotzen dugu pilo bat. Pixkanakakoa, eta seguruenik aurre benjaminetatik hasita ohitura bat sortu eta jarraitzeko bideo horretan lerrokatuko nintzateke. Ederki, bolondrezak direla, aipatu zue hori zailtasun moduan, aipatu dituzue baliabideak, tresnak, jarri taldeen esku. Orain etorri zait burura Gipuzkoako Foru Aldundiak adibez, euskaraz tituloa ateratzeko, entrenatzaile tituloa ateratzeko aukera ematen duela. Pixkat, pentsatzen dut, norabide honetan ari zaretela. Eta lotuta doa urrengo galderakin, pixkat bai Aintzanek eta bai Markelek erantzun duzu egin batean, ea bakoitzak bai aldunditik, bai emunetik, bai ebetetik, ze eskaintzen duzue, ze tresna konkretuak, batzuk aipatu dituzuela, laguntzeko bultzada hori ematen. Bai, bueno, guk momentu honetan HPS-erekin hainbat proiektu ditugu, eta horietako bada herrietako kirola, zein egoeratan dagoen azterketa bat egitea, ez? 3 herritan ari gara, lurralde bakoitzean bat, Aretxabaletan, Gipuzkoan, hemen Amurrion Araban, eta Zornotza Bizkaian, ez? 3 herri desberdinak, egoera soziolinguistika ere desberdina da, eta hortan, ari gara
ematen tresna batzuk, hori pilotajea egiten ari gara, nahi dugu eman kirol teknikariari eta euskara teknikariari tresna batzuk ikusteko herria behin diagnostikoa eginda herri bakoitzean kirola ze arlotan dagoen, ze egoeratan dagoen euskarari dagokionez, behin diagnostikoa egin, ondoren diseinu bat egitea, eta hasia zerbaitetan zerbait egin. Eta tresna guzti horiek estandarizatzea, beste herri batzuetara eramateko ondoren. Osea, lortu nahi duguna da, tresna batzuk ematea Euskal Herriko herri guztietan diagnostika bat egiteko, diseinuko egiteko eta ekintza plan bat egiteko. Saiatzen gara herri horietan ere kirolen maila sortzea, bertako kirol elkarte guztiekin, eta hortik abiatu eta hortik sortu ekintzak, ilusioa eta pixka nolabaiteko urratsak egiteko, ez? Alde batetik hori ari gara egiten herri mailan. Bestalde, ikusten dugu klubek eta arazoak dituztela euskara plan bat aurrera eramateko. Ez dituzte baliabideak, ez dute ezagutzen. Hortan, hor ere, ari gara momentu honetan, ez dakiz zenbat ez nabil zehazki proiektu horretan, baina 10 klubekin ero, 6 klubekin ari gara uste dut, hartu ditugu 6 klub lurralde desberdinetako bai eta maila desberdinetakoa, batzu dira futbolekoa, beste batzu dira federazioak, eta hortan, hor ere gauza bera ari gara egiten. Ari gara sortzen tresna batzuk, guk azken finean 20 urteko esperientzia daukagu enpresa munduan eta instituzio munduan, eta tresna horiek kirolera egokitzen ari gara. Hortan, egiten ari garena da, amaieran lortu nahi duguna da hor, klub txiki bati ematea tresna batzuk, bera bakarrik edo laguntza gutxirekin, euskara plan bat aurrera ateratzeko. Hori da pixka bi proiektu handi aurrera eraman nahi duguna, eta gero federazioekin ari gara, federazio desberdinekin, iaz 5 federazio sartu ziren euskara plana martxan jartzen, Euskadiko federazioak, aurten beste 4 sartu dira, datorren urtean jarraituko dute, azken finean hori goiti bera klubetara iristen dira bebai. Horiek joaten dira lurraldeko federazioetara eta lurraldeko federazioak klubetara. Bueno, hor ere badago gogoa, badago kontzientzia eta poliki-poliki nik uste dut lan eginez etorriko direla emaitzak. Federazioetan ari gara, Euskadiko Futbol Federazioa, gurekin ari da euskara plana egiten, denak euskalduna dira, kriston gogoa daukie gauzak egiteko, eta, hortik bera bebe gauza joango dira. Beste federazioak, rugby federazioa ari da, txirrindularitza federazioa bai, gimnastika erritmikoa bai, mai tenisa, sakea, surfa bai, eta karate bai, eta beratzi dira guztira. Rugbia bai, ez dakit, baten bat. Futbolari buruz zehatz esateko, gore lorpenen artean bai badago bere garaian mikroplan bat edo plan txiki bat egin izana Arabako Futbol Federazioarekin. Gertatzen dena da, gero olako planak jarraipen bat behar dute. Eta, seguruenez berriro heldu beharko diogu ikusteko zen momentutan dauden. Guk orantxe bertan, Aldundian ari gara Araban lurraldean euskara sustatzeko plan estrategikoaren ebaluazioa egiten, eta, klaro, aizia eta kirolak daukan garrantzia ikusita gure planean, saiatu gara edo alegina egin dugu elkartzeko kirol eragileekin, eta bereziki federazioekin. Hoi daudelako gure eskumenak ez dakit, baina eskumenetatik gertuen edo eta harreman handiagoa auki dutelako bebai. Eta kostata lortu dugu ez da inerreza, zuk esan duzunagatik, lan voluntarioa da, euren ordutegi zailak dauzkate, baina egia da Futbol Federazioa
hasieratik egondara prest be bai, Holanda, Osea, justo da federazio bat, bueno, agian ez dugu lortuko, edo ez gara lortzen ari eragitea bere adar guztietan eta euskararen zabalkundean, baina federazioa bera bai ibili da lanean gauzak egiten, eta bueno, esango nuke deitzen ditugunean gure praktika komunitateetarako taldeak eta partekatzeko kontu guzti hauek, bai planak, bai diru laguntzen gora berak, nola egin behar diren diru laguntzen gestioak, eskaerak eta nola kudeatu hori, eta hezkuntza irizpideei buruzko bilerak egiten ditugunean, futbol taldeak beti egon izan dira, beti hartu dute parte, gehiago edo gutxiago. Ebetetik ari garena gaur egun lantzen eta egiten, 8 udaletan ari gara lanean, momentu honetan, 7 udal eta enkarterrietako mankomunitatea. Euskara teknikariekin edo euskara zerbitzuekin egiten dugu lan, eta aipatzen dut hau, nire hausnarketetako bat dalako, puntu honetara iristen garenean, zeinekin, esparrurekin egiten duzu lan, kirolarekin, euskararekin. Eta uste dut, arazo hori udaletan mai gaineratzen dela. Orduan, azpimarratzearen hemen. Gaude hori, 8 udal mankomunitatearekin ere lanean, eta ari gara aurrera eramaten, momentu honetan 3 urteko proiektu bat litzatekena, bakoitzean, herri txiki handiak daude, baina, bai esango nuke, Bizkaia direla guztiak, Aiaraldekoak 2 dauzkagu, ez naiz erratzen, uste biak Aiaraldekoak direla, bata da Urduña, eta bestea da Orozko. Bai, ez da? Asmatuz. Ondo, Orozkorekin zalantzan eugen, baina bai. Orduan, 3 urteko proiektu hauetan, garatzen ari garena, esparru diferenteak ikutzen ditugu, eta igual pixka bizualagoa izateko erakutsi aldut taula antzeko bat, bai? Ez dakit hor ikusiko den edo. Gure teknikaria saiatuko da, harrapatzen, zunbide. Pixka bat 7 esparru identifikatzen ditugu, egia da 3. hor Euskaraldia jartzen duela, berez ekimen sozialak liratezke, aurten adibidez korrika sartuko genuke, baina udalen batek egingo balu, hor. Eta pixka bat da, egiten duguna zuzendaritzekin hasi eta entrenatzaiekin hasi, lehenengo urte horretan fokoa hor jarrita dukagu, gero, 2. urtean fokoa jartzen dugu kirolariekin daukagun dinamika batean eta komunikazioan, eta 3. urtean gurasoetan eta erreferenteetan. Egia da, proiektuak luzatu daitezkela, igual 2. urte hori kirolariekin daukagun dinamika hori eurek hitza erabiltzeko, hori luzatu daitekela beste urte batez, edo, baina, más o menos honetan gabiz, egituratu dugu 3 urteko proiektu hau, eta gustora gaude, egia esan, gustora gaude. Igual, entzun da, batez ere emunek aipatu duena, esango nuke gu garela, edo egiten dugun lana dela urrengo pausua. Ni ez nahi sartzen, gu ez gara sartzen hainbeste diagnostikoan, kiroleko eta futboleko kasu honetan errealitateak talde gehienetan oso antzekoak dira, eta guztiek behar dute laguntza eta ekitea. Orduan, gu ekintzetara jotzen dugu, zuzendaritzekin erronka zerrenda luze bat daukagu eta erabakitzeko eskatzen diegu, horrek proiektuaren ibilbideko bide bat markatzen digu, entrenatzaiekin formazioak eskaintzen ditugu, eta lehen aipatu dudan txosten hau ere banatzen diegu material praktikoa eduki dezaten, eta gero kirolariekin adibidez hor gabiz, nola lortu kirolariek, azkenenik hau entrenatzaile esaten dien mezu hau askotan. Zuzendaritzak hartu du erabaki bat, dela klubean euskara sustatzearena, pixkanaka, baina erabaki hori hartu du. Zuek kontziente zarete, zuek zaretela zuzendaritzaren erramienta bakarra, ez da. Zuek ez pausu egiten, da, igual klubak zer esaten duen, ez dela gauzatuko. Baina zuek eginda ere, beste eskaloi bat dago, direla kirolariak.
kirolariek espadute egiten eta zuek saiatu basabiltzate, momentu batean zuek ere erretzen zarete. Orduan, logika horretan, saiatu garena da, kirolariekin elkarrizketen bidez proiektu bat garatu eta motibatu daitezkeen ekintza bat planteatu kirolariek ere egin dezaten. Hortik jotzen dugu, gero, kurtzo bukaeretan edo elkartzen ditugu guztietako, herri guztietako kirolaria klub bakoitzetik edo gonbidatu bat, txapelketa desberdin bat egiteko, aurreko urtean egin genuen Basaurin lehenengo aldiz, eta 3 kirol desberdinetakoak, modu ludikoan, euskarazko esto batean, orduan, gu behintzat ekintzetan zentratu gara eta B-ko maila horretan kokatu gara eta egia da lan asko dagoela, baina fruitu batzuk ere ematen dituela. Fruituak, eta hori nahi dugu euskalintzari, fruituak nahi ditugu egia da. 3 maila horiek beharrezkoak dira, denok erakutsi duzue bai euri zuzendaritza, bai entrenatzaileak, bai kirolariak eragiteko nahia, 3 estamentu, 3 leku ezberdinetatik, baina bestaldean zer? Zein da topatzen duzuen erantzuna? Eskaintza horren aurrean, zuek egiten duzuen egindako lanak ere, metatutako esperientziak, non ikusi dituzue indarguneak, zailtasunak, korapiloak, nola baloratzen duzue bide hori? Lehen Markelek aipatu entrenatzaile oxidoaz, uste dut, oxidatuak. Zer topatzen duzuen hori? Eragin nahi hortan, zer topatzen duzue bezaldean? Bai, lehenengo puntualizazio txikitxo bat, diagnostikoak eta diseinuak egiten dugu, baina ondoren ekintza datoz biztan dena. Ekintza gabe ez dago ezer. Hori puntualizazio txiki bat. Gero, ez dakit, begiratu behar dugu atzera be bai, ez? Eta lehen aipatu dut, 23 urte daramagu euskara planak egiten, eta ikasi behar dugu beste tokitan zer egin den, eta ez da zehazki izan behar kirol arloan. Zatut, enpresa munduan adibidez. Zaten dut, ni adibidez egon ez 18 urte Fagorren euskara teknikari bezala. Fagor enpresa handia dira, ni Fagor elektronikan egin ez zuzenean, eta larun langileko enpresa bada, eta guara iritsi ginenean, batzar nagusian esatezen egunon, eta dena gaztelaniaz, urrengoa. Batzarrak, zer esanik ez, dena gaztelaniaz. Pasatu dira 20 urte. Gaur egun, euskaren erabila 50%koa da. Bilera dena kontuan hartuta. Arrasateko kale neurketak esaten digute 26koa dela. Pentsat, badago aldea, 26, eta arlo formalean eta ez informalean, bietan. Horrek ze esan nahi du, lan egiten bada eta inbertsioak egiten badira, emaitzak etortzen direla. Eta ez dugu ikusi hor bakarrik, ikusi dugu gauden enpresak guztietan. Eta jendeak esaten du, belaunaldi aldaketarekin lortuko da. Ez da lortuko. Espada lana egiten eta espada eragiten hor, ez dugu lortuko. Eta hori, hola dago, gaur egun, gu daukagu hemen inguruan frantsesa, espainola eta inglesa, bestien gainetik oraindik, 3 hizkuntza izugarrizko potenteak, input pila bat jasotzen dugu, eta are gehiago futbolean, inglesez, gaztelaniaz, eta gazteak eta aurrak ikusten baute telebistan dena gaztelaniaz dela futbol mundua eta hori, berai ze ekarriko dute zelaira. Gaztelania, eta gaina gertatzen da batzutan errealitatea kalean euskaraz hitz egiten dutela eta sartzen dira futbol zela eta erderara jotzen dutela. Eta hori garai baten enpresetan gertatzen zen. Kalean euskaraz hitz egite zen eta iriste ziren lan mundura eta hemen dena gaztelaniaz, gauza serioa dira eta gaztelaniaz egin behar da, ez? Eta hori, buelta eman behar zaio. Eta gero, nik aipatuko nuke, adibidez, gu atletikekin gaude lanean bebai, ez? Eta hango teknikariei batzu esan nion, horra noa, itxaldira eta zea izaete egiten zuen pixkate eramateko, eta ekarrizean olako zerrenda luze bat, esan nion, ez? Ez ditut aipatuko gauza guztia, baina hartu ditut 4 gauzatxo. Eta adibidez, atletik urtebeteko lanketa, urte guztia lantzen hizkuntza politika eta hizkuntza irizpideak. Kampusetako entrenatzaileekin ere lanketa egin du hizkuntza jarrera eta portaeran inguruan.
Atletikek bere bazkidei zati handi bati mezu guztiak euskera hutsez bialtzen dio. Eta lezaman mintza saioak egiten dira bai, euskeran trebatzeko, bai entrenatzaileek, bai hango langileek. Hortan gauzak egiten dira. Esaten dut, agian ez da izango gu nahi dugun erritmoan, baina nik ez dauk presa, nik personalki ez daukit inolako presarik. Nik ikusi nahi dut evoluzioa, eta evoluzioa izan behar da gorantz. Gorantz doan neurrian evoluzioa, ni lasai egongo naiz. Hori da pixkat nire idea. Eta atletik aipatu dut, hemen inguruan atletizale asko dagoelako, baina errealen kasuan gauza bera da. Errealek adibidez adostu du prentsaurreko batzuk jokalariek euskera hutsean egitea. Eta, bueno, ni oroitzen naiz, ni gaztean nintzenean, mutikoan nintzenean, jokalari bat euskera zentzutea zen, ia mirakulu bat. Ez egoen, kenduta 3 o 4, gaur egun askoz jende gehi dago, gai dela euskeraz hitz egiteko. Eta beste aipamen txiki bat, Eibarren kasua. Eibarrek adibidez, kriston lan ari da egiten oain, sortu du ipuin bat, baloi batekin, eta baloi hori euskeraz hitz egiten bada, pustu egiten da. Eta bestela, usten joaten da. Eta horrekin ari dira joaten, bai Eibarreko eskola guztietara, eta bai inguruko herrietara, eta mezu hori ari dira zabaltzen. Ekartzen dituzte Aizpuruara ikasleak, entrenamendu baten parte hartzen dute, eta mezu hori zabaltzen doa. Bueno, poliki-poliki nik uste dut urratsak ari garela egiten, eta gero talde haundi horiek, lehen mailakoak, bigarren mailakoak, Amorebieta behor dago euskera plana bultzatzen, horiek ere izugarrizko eragina dute besteengan, batez ere aurrengan eta izugarria. Eta horiekin ere nik uste dut egin behar ditugula gauzak eragiteko klub txikietan eta arlo horretan. Ez naiz luzatuko gehiago. Aipatu duzu, apur bat, iruditu zait, erreferenten kontua, ezta? Kirolean, kasu honetan futbolean, izatea nori begiratu, ez? Eta gure futbolean ari diren gazteek eukitzea gorago edo goitik eurentzat imitagarriak diren futbolistak, ero jokalariak, eta klaro, bai klubak ematen duen irudia euskararen aldekoa bada edo euskaraz ere bada eta hor dauden jokalari ezagunak ere euskaraz lasai hitz egiten badute eta lasai adierazten badira, hori ere pentsatzen dut eredu ona dela ez gazteentzat. Beste gauza bat, nire lan honetan urte gutxi daramat, ez da, 3-4 urte, baina denbora gehiago daramatenei, nire jefeari, nagusiari, eta beste lankide batzuei, bai entzun diet, Araban adibidez, duela 4-5-6 urte, guk aldunditik mugitu algenuen eragile kopurua edo eragile jendea, iaia bapesa zela, ez? Eta gaur egun gure inguruan ditugula kirole eragileak aktiboan edo ez da guneko genukena, baina badauzkagu. Eta hori ere pozgarria da. Eta poliki-poliki bagoaz batzen gure ingurura bai futbol taldeak edo bestelako taldeak edo era guztietako klubak eta entitateak. Bai. Pizkat erritmoa sartuko diogu honi, kirolariak moduan. Azkenengo txampari helduko diogu, referenteak aipatu dituzue, oso garrantzitsuak ere goitik berako aldaketak eta betik orakoak, norabide guztietan. Aurrera begira jarriz, zer ikusten duzue faltan futbolean, bultzadatxo hori emateko. Erritmoa, Enrikek komentatu du importantea dela behintzat aurrera egitea, erritmoa azkartza ez horren beste, euskalgintza gure arlotik gustatzen zaigu ere ambizioa eukitzea eta azkartza pizkat gustatuko litzaiguke. Zer nori eskatzerik, ez dakit, zer iritzi duzu, Markel igual hasita orain. Zer nori eskatu, nik argi daukadana, da
ari garela, edo nire proiektuarekin, gure proiektuarekin asmatzen ari garelako sentsazioa txikienetatik hasi, ohitura bat sortu eta gero jarraikortasun bat ematean. Orduan, izan daitela denbora epe ertain bat, ez epe motzekoa, eta etorriko dira fruituak. Baina laguntza behar dugu. Udalek laguntza behar dute. Azkenean kirola da esparru bat orduetan oso zaila dena. Bolondrez kontuarena oso zaila egiten du harreman hori instituzio eta gainontzekoen artekoa. Orduan, hortan laguntza behar dugu. Inbertzio, nik hemen esaten dietan beste gauza bat da, ezin dugula, edo hezkuntzan daukagun inbertsioa da oso handia. Eta kirolean daukagun inbertsioa horren aldean da oso eskasa. Ezingo dugu inoiz, oso utopikoa litzateke, bi aurrekontu horiek alderatzea edo maila berdinan egotea. Baina zerbait eskatzeko esan baldin badiazu, kirolaren munduan dagoen prekarietatea eragiten du, zuzenean ziur nago eragiten duela euskaran ere. Azkenan baliabide askoz ere gehiago, lan askoz ere gehiago egingo litzateke baliabide hobeak egongo balira. Hortik bat, bigarren puntu bat ikutuko nukena, eta uste dut hau ja badakit lanean da bizela Eusko Jaurlaritza HPS emun ere, federazioekin lan hori. Ezinbestekoa dugu entrenatzaileek tituloak euskaraz ateratzea. Hori da, hurrengo pausu bat, gero egingarria izateko berez nahi duguna. Hirugarren puntu bat lehen aipatu duana, epaileena da. Eta hau dana, esaten abiena, ez da Markel Barojak esan, lan oso on bat egin zuen Eusko Jaurlaritzak, eta hau aitortu egin behar zaio, egin zuen txostenarekin kirola euskaldunduz, 2021-2024 horrelako antzeko titulo bat zeukan. Lana da oso ona. Aipatzen ditu pilo bat puntu aldatzeko, hobetzeko, baina karo, 21-24 irakurri genuen guztiok esan 21-24 ez da. Hau da, 21-21 minimo. Orduan, denbora behar dugu. Epe muga ertain horretan egingarriak direnak, baina pausoak ematen joan behar gara. Pausoak ematen, nik adibidez, lehen pausoetako bat, eta gustatuko litzaidakena asko, da epaileek eskola kirolean derrigorrez euskaraz epaitzearena. Edo partidu horiek euskaraz dinamizatzearena. Uste dut dela, gauza bat, denon logikaen barruan sartzen dena, eta onura asko ekarriko liokena futbolari. 3 puntu horiek utzi ditut, aurrera begira gauza asko alda daitezke. Hemen ari gara, dana instituzioetara jo dut, zerbait txikian proposatuko ganu, lortu behar dugula, ezin duguna, edo nire mentalidadean behintzat, nire buruan, ez dut irabazteko alderik ikusten euskara aratze hutsarekin. Eta saltzen dut. Euskara aratzen baditugu entrenatzaileek egite dituzten ariketak, nire ustez ez duzu irabazten. Zergaitik, ohitura sortua dagoelako. Erdarazkoa. Hor ez dugu irabaziko. Material berri bat sortzen baldin badugu, entrenatzaileek ikusi eta erakargarri iruditzen zaienak, hor daukazu irabaztekoa. Berdina kirolariekin. Kirolariei esaten badiezu, eskolan egiten duten gauza bera egiteko kirolgunean, ez zaie erakargarria irudituko. Zerbait berria proposatzen badiezu, euren motivazioak ikutzen dituena, hor lortzeko aukera daukagu. Hortik joko nuke. Aintzane, zuk ere aurrera begira, nola ikusten duzu eskatzeko horik ere? Eske, bai, esan dituen gauza guztiak guk jasota dauzkagu. Guk aurreko astean esan dizuet ebaluazioa dela eta aurrera begirako proposamenak eskatzeko bildu ginenean Kirola Federazio, hainbat federaziorekin, bilera orokorra zen atera, baina gero beraiekin deituta banan-banan, binaka, olaunaka, ja lortzen dugu batzea, ezta? Gai horiek ateratzen dira, bai. Adibidez, eskola kirolean
errezagoa da epailea izatea entrenatzaile bat, edo guraso bat, edo olako personaren bat. Claro, hoiekin ere sentsibilizazio kanpaina edo zerbait egin behar da, euskeraz egiteko eskola kirolean batez ere. Eta gero ja, nik gauza hauek ikasi egin ditut duela gutxi, nekien, baina gero badago teknifikazio maila bat, ja hasten direnean federatzen, eta ja urte gehiagorekin, eta konpetizio bestera batekoak, badakit arbitroak ja formakuntza bat eduki behar dutela, ezin direla gurasoak izan. Eta hor ere bai eskatzen dute ikastaro horiek euskeraz izatea, formazio euskeraz jasotzea, bai, gauza guzti horiek, baina, klaro, ja dira, igual, ez dakit guk eragin dezakegu neurri batean, baina ni euskara zerbitzutik natorre, baina esan nahi dut kirol zerbitzua edo beste zerbitzu batzuk ere badaude hortartean, ez? Eta gai hauek oso transversalak dira administrazioan, orduan, alegina egin beharko dugu, bai, beste esparruetakoekin, eta gero nor daukan almena hori egiteko, eta bueno. Bueno, ale ederrak usten ari zarete, gauza interesgarriak entzuten ari garela uste dut, eta tamalez bukarara jo behar dugu. Orduan, bi baten, alde batetik eta labur, zuen entitatetik, zein da erronka, etorkizunera begira, eta gero hausnarketa bat, zergatik, edo mezu bat, zergatik euskaldun du futbola zuen ustez? Zergatik izan daiteke garrantzitsua? Edo zein izan daiteke mezua hori balioan jartzeko? Bai, nik esango nuke batez ere futbol inguruan jende asko mugitzen delako, ez? Nik ekarri ditut estadioetan zema jente sartzen den, eta sama bez 53.000 pertsona sartzen dira. Real Arenan 40.000, Eibarren 5.000, Lezaman 3.200. Mendizorrozan 32.000, 23.500 Zadarren. Lehen partido bat egote zen astean, agian igandean, gaur egun 2-3 partido, hor jente ikaragarria mugitzen da. Eta horrek izugarrizko eragina du klubeetan eta hola, ez? Kopuru oso handia dira. Horiek derrigor izan behar dute eragina handia. Eta zer egin behar den? Lanean jarraitu. Ez dago besterik. Administrazioa bitartekoa jarri behar ditu, pizkat gaur egun jartzen dituen baino gehiago ari da egiten eta itoto bazaio lan ari dela egiten, plan estrategikoa egin zuen eta hori aurrera ari da eramaten, eta nik uste dut arlo askotan ondo ari garela, baina gehiago egin behar da. Eta klub txikiak nahi badugu euskara planak aurrera ateratzea eta bitartekoak behar dituzte. Laguntza behar dute eta poliki lortuko dugu. Bai, igual amets txikia da, baina nik Arabako Foru Aldundiko euskara zerbitzutik behintzat, urrengo 4-5 urtetan edo lehenago, ojala, lortuko bagenu gutxienez 16 urtetik beherako kirol eskaintza guztia euskaraz izatea, eta horrari diren aurrek euskaraz egitea benetan, eta entrenatzaileek, eta hor mugitzen diren dinamizatzaile guztiek, arbitroek eta abarrek, hori izango zen izugarrizko lorpena. Markel ere, azkenengo hitza. Orain bai. Nik, ez dakit, gustatuko litzaidakena, uste dut, pixka jaitsiko dudala Arabako Foru Aldundiarena, eta bai izango litzatekela, infantilak artekoa, euskaraz ere, eta errepikatzut, ere, izatea. Uste dut, entrenamenduetan euskara txertatuko bagenu, gazteen pertzepzioa aldatzeko bide bat zabalduko genukela, eta ni horrekin nahiko postuko nintzateke. Eta bigarrenik, gazteen erabilerara zentratutako helburu bat gustatuko litzaidake, eta
litzateke kirolguneetan, hori, guk adibidez elkarrizketen proiektuarekin egiten duguna, baina eurek ere erabiltzeko aukerak edukitzea kirolguneetan. Mila esker hiruroi, esandakoa, uste dut hainbat titularra atera dira hemen, hiru leku ezberdinetatik, EBT-tik, Emunetik eta AFAtik, Aintzane, Markel, Enrique, mila esker, eta 5 minutu barru jarraituko dugu hurrengo hitzaldiarekin, oraingoan Oholtzara futbol taldeak helduko dira, eta aukera badukozue jarraitu ikusten, baita ere zuek pantailaen bestaldetik, eta 5 minutu barru hementxe gara, mila esker. Jarraitzen dugu futbola eta euskara jardunaldi hauetan, lehenengo solasaldian izan ditugu EMU, NAFA eta EBT, eta orain lekuz aldatzen dugu, begirada aldatzen dugu, futbol taldeak ekartzen ditugu ona, eta badaukagu gurekin Cristian Arean Zaratzaga, 12 futbol klubekoa, presidentea, zehazki, mila esker Cristian hemen izateagatik. Bai, arratsaldeon eta eskerrak gonbidapena gaitik. Zuri bertan izateagatik. Gure nahia zen gaur ere Union Tuterako ordezkari bat izatea, eta haiena ere hala zen, lan kontuengatik ezin izan dute azkenean hemen egon, eta hala ere ahalegina eskertu nahi digu, eta izango bilatuko dugu aukera beraien iritzia ere jasotzeko. Baina interesa handia geneukan zuek hemen egoteagatik, eta berriz ere eskerra ematea, badaudelako esperientzia batzuk iruditu zaizkigula oso positiboak abiatzen ari direla futbolaren inguruan, eta eredu izan zaitezketela, uste dugu, eta behintzat jendeak ezagutu beharreko esperientzia bat. Orduan, berriro ere ez gara nekatuko gaur eskerrak ematea Kristiani hemen egoteagatik. Helduko diogu Ariari. Lehenengo galdera bat abiatzeko, eta helburua izango zen pixkat ezagutzea zuen kluba eta zuen esperientzia. Zuek balore batzuk, filosofia bat aipatzen da, oso ohikoa da futbolean hori aipatzea, baina zuen berezitasuna da horien artean eta letra larriz jartzen duzue, zuen webgunean sartuz gero berehala ikusten da, euskara dago. Eta Bilbotik zatozte, hori ere esan beharra dago. Alde horretatik, nolakoa da zuen proiektua eta zein harreman dauka euskararekin? Bai, Amai Futbol Kluba 2019 urtean sortu genuen futbol kluba da. Klubak dena zor dio euskarari, hau da, klubaren ardatza bera euskera da, eta gure asmoa zen sortu genuenean euskera hutsez jardutea kluban. Hau da, klubaren lan hizkuntza euskera izate eta bakarrik euskara. Horrek zer barne biltzen du, lan hizkuntza euskari esan behar dela esaten dugunean ez da soilik mugatzen entrenatzailearen azalpenak euskeraz izatera. Klubak badauka eguneroko bat, eta guk nahi genuena zen eguneroko hori baita ere, hau da, berdegunetik kanpo ere euskera hutsez jardutea. Horren barruan izango litzateke adibidez, guk estatutuak kluba sortu genuenean, klubeko estatutuak euskera hutsez egin ziren eta horrela aurkeztu ziren Eusko Jaurlaritzan. Klubak ere, hilabetero, badauka zuzendaritza bat, ni neu presidentea naiz eta hilabetero zuzendaritza batzar bat izaten dugu. Horretan, 5 kide gara gaur egun, guztiok Bilbo handikoak, euskera hutsez egiten ditugu batzarrak, urtero baita ere, ohiko batzarra egiten da, hau da, klubeko bazkide guztion batzarra, gure kasuan ganera aurtengoa abenduan izango da, abenduaren 18an Bilbon, eta batzar horiek ere euskera hutsez izaten dira. Eta hortik aurrera, esango nuke, azpimarratuko nuke ere, sare sozialetara, Twitter eta Instagramera igotzen ditugun eduki guztiak euskera hutsez izaten dira, eta adibide bezala jarriko nuke
partiduen ostean elkarrizketak egiten diegula jokalariei eta elkarrizketa horiek euskeraz izaten dira. Hola kontatuta eta hori oinarri esaten diguzunagatik hori oinarrian badago zuen klubaren denean euskara eta pizkat helburua ere hori dela ulertzen dut, ezta? Bai, lehen esan dudanez horretarako sortu genuen. Bilbon ez dago futbol kluben inolako beharrik, nik justo kontrakoa esango nuke. Gaur egun Bilboko instalazioetara joaten baldin bazara, gorarte egoten dira, guk adibidez, astearte eta ostegunetan amaitzen ditugu entrenamenduak gaueko 10:00. Eta bazkal ordutik gauer arte, gorarte egoten dira Bilboko zelai guztiak. Orduan guk esan genuenean, klub desberdin bat sortuko dugu, desberdintasun hori zen, euskera utzez jardutea. Beraz, motivazioa ere bazen, eta hori izan zen lehenengo txinparta, sortzeko kluba, edo noiz erabaki zenuten pizka motivazioa, uste dut argi utzi duzula zein zen, ezta? Eta noiz ematen duzu azkenean pausu hori sortzeko txinparta, azkenengo txinparta? Hasierako ideia, hor bageundan kluba sortu genuen artean bageunden hiru abokatu, eta hiru abokatu aldi berean baginen Bizkaiko abokatuen elkargoko euskara batzordeko kideak, eta ideia bertan hasi zen, zergatik garai hartan, 2018-2019 epe horretan, Bizkaiko abokatuen elkargoak estatutu berriak onartu zituen, eta gure batzordak, euskara batzordak lortu zuena izan zen, euskara lan hizkuntza bezala aintzatestea, ez? Eta orduan, ideia horretatik abiarazita, gero jende gehiago batu zen proiektura, eta azkenean hortik Amai Futbol Kluba sortu zen, ideia horrekin, hau da, klubaren lan hizkuntza euskara izatea. Nik irakurri duzuen webgunean, orduan badaki zergatik izena, baina hemen dagoen publikoak eta bestaldetik ikusten gaituena, pantailaren bestaldetik, zergatik Amabi izen hori, Amabi kluba, futbol kluba. Berdegunean, futbol amaikan berdegunean normalen 11 txartel gorririk ez badago, noski berdegunean 11 jokalari egoten dira leian, talde bakoitzeko, eta guk nolabait euskera desberdintasun bat zen beste klubek batzuekin alderatuta, nolabait 12. zenbaki hori euskerari aitortu nahi geniolako. Aipatu duzu hori, ezberdintasun hori, esango nuke Euskal Herriko panoraman, bai tuterakoak, gaur hemen egoterik izan ez duten esperientzia hori ere, Union tuterakoa, zuena, bazarete rara biz batzuk, esango genuke Euskal Herriko panoraman, gainera elkarlanean aritu zarete, bi kluben artean, ezta, igual azaldu aldi guzu pizkat zertan, eta ea bide horretan, beste bide lagunik topatu zuen, hain rara bizez izateko, edo badago panoraman zuelako bulkada izan dituzten beste klubak, edo Euskara hor zentruan jartzen dutenak? Zoritzarrez nik ezagutzen dudanetik, lan hizkuntza, eta lan hizkuntza esaten dudanean, ikuspuntu zaulatetik hartu nahi dut. Ez naiz bakarriari berdegunean edo entrenatzaileak azalpenak euskera zenbataren. Uste dute, hor baditugula ikuspuntua zabalduz gero, lehen esan dut, klubak eguneroko bat dauka, hornitzaileak ditu, administrazioarekin, gure kasuan, Bilbao Kirolakekin egunero izaten ditugu harremanak, Bizkaiko Futbol Federakundeari ere, eta lan hizkuntza bezala esango nuke oso talde klub gutxik dutela euskara lan hizkuntza bezala. Egia da, aurkitu ditugula azken urte hauetan bide lagun batzuk, zuk aipatu duzu
Union Tutera. Union Tutera da, pena handiz gaur hemen ez egotea, harreman osona dugulako beraiekin. Uste dut, okerez banago, 2021 urtean sortu zutela tuteran bertan, eta azken bi urteak, hau da, bai 2021 urtean eta iaz, 2022 urtean, guk Euskararen nazioarteko eguna beraiekin batera, ospatu izan dugu tuteran bertan. Bertara joan izan gara azken bi urteetan, eta bueno, eguna bertan eman dugu, hau da, batetik jokatu izan dugu, lagunarteko partidua beraien aurka, eta gero ere beraiek tuteran antolatu izan dituzte Euskaren inguruan ekintza batzuk, eta Euskaren nazioarteko eguna, azken bi urteetan behintzat, bertan eman dugu tuteran, ez? Guretzako, tutera oso leku simbolikoa da, Nafarroko herribera, guztiok ezagutzen dugu zein den errealitate soziolinguistika, eta baita ere zein den errealitate politikoa Nafarroko herriberan, ez? Eta gure partetik beti pentsatu izan dugu, meritua onartu, aitortu behar zaiela, eta laguntza eskaini behar zaiela. Eta gero hori Union Tuterai gaunkionez, gero baita ere gure kasuan ekainean azken bi urteetan, aurten 2023 urtean, eta baita ere 2022 urtean, Euskara Jalgiadi plazara izeneko futbol txapelketa ospatu dugu Lezaman, atletiken laguntzarekin, eta bertan ere gonbidatu bezala izan dugu, adibidez, Behe Nafarroako Arranoak taldea. Horiekin ere badugu harreman on bat, bai Union Tutera eta bai Arranoak taldearekin harreman bide lagunak dira, eta beste klub batzuk aipatzearren, aurten adibidez, Lezamako txapelketa horretara, Zestoa, Gipuzkoarrak Zestoa taldea etorri zen, eta iaz baita ere UDA, Unión Deportiva Aretxabaleta, ere bertan egon zen txapelketa horretan. Orduan, gutxi gara, baina bide lagun batzuk ere baditugu. Bai, interesgarria gainera ikustea hor sortzen direla batzutan periferian eta leku saietan, tuterako aipatu duzu, eta Nafarroa bereko Arranoak taldea ere, aipatu duzu, eta pozgarria noski, horien berri jakitea. Bilbo ere, lehen pizka komentatu duzu, ez da agian inguru euskaldunena, baina hor zaudet, ez da? Bai, berez, bebai, 2009 urtean, pentsatu genuenen edo ideiaz izanean, futbol klub bat sortzearen inguruan, horbe geografikoki, Bilbo handikoak gara klubeko zuzendaritzan gauden guztiok, kluba fundatu genuen guztiok Bilbo handikoak gara, eta azkenen errealitate soziolinguistikoa ezagutzen dugu, ez? Eta orduan guri oso interesgarria iruditzen zitzaigun, non eta Bilbon egitea, azkenean, denok dakigu zein den Bilboko Euskaren erabilpena, kale erabilpena, eta berez, aisialdian eta zehatz-mehatz futbolean, zoritxarrez Bilbon ez dago inolako eskaintzarik, edo zer baldin badago oso apurra da. Orduan, motivazio geografiko hori Bilbon egiterena geneukan ere. Orduan ere inguruak nolabait bultzatu zintuzten pauso horiek ematera, lehen abokatutzan komentatu duzu ere, beste inguru bat ziurazki ez oso euskalduna, baina ere ari zaretela batzuk, eta hori ikusten da, eta euskalgintzatik dudarik gabe eskertzen eta estimatzen da. Zabaldu dezagun orain pizkat fokoa, eta baukagu denbora luzatzeko elkarrizketa eta honetan sakontzeko nahi izan ez gero, euskara eta futbola. Argazki panoramaiko bat eginez gero, zein da Kristiania ateratzen zaion emaitza, ze ikusten du. Zein da egungo egoera, hartu dezakegu hori oinarritik, goiko taldeak, zakit...
Bai. Zabal landu dezakezu nahi. Beno, hilabete barru klubaren 5. urte hurrena ospatuko dugu, eta behintzat horrek esan nahi du, 5 urte beteko ditugula, eta behintzat 5 urte hauetan lortu dugu, ezagutza edo informazio nahiko behintzat, horri buruzko iritzi bat emateko lehenengo solasaldian, okerez banago, zuzenduko nauzu bestela, galdera zen ia, paraisutik gertuago bageunden edo desertutik gertuago bageunden, nik esongo neuke Bilbon zoritzarrez, desertutik gertuago gaudela, ez? Niri oso etxigarria egiten zait, ez dauka daturik, baina badaukat pertzepzioa, zan edut ikusten ditudelako beste taldeak eta Bilbon talde asko daude. Baina daukadan pertzepzioa edo behintzat lehen esan nahi nuena zen, oso etxigarria iruditzen zaidala Bilboko beste zelai batzuetan egoten nahi zenean eta prebenjaminak, alebinak, infantilak arte, entrenatzaile jokalari horiei emoten jaken azalpen guztiek erderaz diranean. Eta nik uste dut, aipatzen ditugunean prebenjaminak, alebinak, benjaminak eta infantilak, uste dut horietan entrenatzailearen funtzioa edo lidergoa oso importantea da. Eta niri izugarrizko pena ematen dit ikustea azalpen guztiak, ia klub guztietan, erderaz izaten direla. Horrek esan nahi du, gaur egun Bilbon ez dagoela, esango nuke inolako eskaintzarik euskeraz, ez? Eta gero, orain aipatu dudan adibidea, da apur bat zelaietan ikusten dena, edo nik behintzat ikusten dudana, baina gero lehen esan dudan bezala klub bat kudeatu behar da, etengabe harremanetan gaudelako administrazioarekin, federazioarekin, material erosterakoan ere, eta aipatzearen bebai, askotan bebai, Bilbao Kirolaken partetik ere jasotzen ditugun mezu askotan, eta Bilbao Kirola jendeak entzule, hobeto esan da, ikusleek jakin dezaten, Bilbao Kirolak da Bilboko udalaren enpresa publiko bat, Kirol arloa kudeatzen duena, eta askotan jasotzen ditugun mezuak erderaz bakarrik izaten dira. Eta hori nire ustez ez da onargarria, edo Bizkaiko Futbol Federakunde mezu asko ere erderaz izaten dira. De hecho, aurreko astean eskaera bat egin genion Bizkaiko Futbol Federakundeari, eta euskeraz eskaera, eta erantzuna erderaz etorri zen. Hau da, euskeraz egoen bakarra agurra zen, egunon. Hortik aurrera, mezuaren edukia gaztelaniaz da. Orduan, agian datuek nik esaten ari nazena igual kontrako esango dute, baina nire pertzepzioa esango nuke Bilbon behintzat desertutik gertuago gaudela zoritzarrez. Aipatu dituzu oinarriak, ezta? Eta hor eskola kirola beharko luke, eta eredua zabalduta dagoen, ulertzot, mingarria dela egoera hori, eta kontraesan bat dagoela, ez? Pizkat lehengoko hitzaldean hitz egin dugu hezkuntza eta gero bebai aipatuzu instituzionak, goratzea gaur edo atzo Eusko Jaurlaritzak onartu duela, ez dela binge supiriak esana, ez instituzioek ez dituztela hizkuntza eskubide horiek edo herritarrak euskaraz erantzunak izateko eta arreta izateko horri ez dutela betetzen eta nolabait mea culpa bat ere onda. Ondo dago esatea. Bilbon pizka zentratu zara eta oinarriak eta federazioa ere aipatu duzu, baina guazen gora pizkat, gero etorriko dira profesionalak izandako batzuk, jokalariak, baina nola ikusten duzu ere profesionalen, azkenan hori da igual mediatikoki espazioa handia eta hori ere traktore izan beharko luk, edo ez dakit iritzi hori daukasun.
Beno, izan beharko lukete. Zan nahi dut, askotan berdegunetan ikusten ditu adibidez, umeak golak eta sartzen dituztenean, profesionalen ospakizunak egiten dituzte. Horrek zer esan nahi du, azkenean profesionala, jokalari profesional horiek, umeentzako ispilu batzuk dirala. Badaude, nik esango nuke, badaudela lehenengo mailan, futbol profesionalean, badaudela jokalari batzu, badukatela kontzientzia hori, esango nuke orokorrean, naiz eta Realean eta Atletiken beriziki, Osasunan ere, naiz eta egon jokalari, euskal hiztunak diren jokalari batzuk, gero jaten zara beraien sare sozialetara, eta mezuak erderaz izaten dira. Salbuespenak daude, baina nagusiki Atletiken kasuan zoritzarrez gaztelaniaz izater dira. Orduan, eredugarriak izan beharko lukete, baina askotan, ez dakit izango baden, euskerak ez duelako osperik, ala ez dakit zaitik, ala gaitasunik ez dutelako, baina normalean naiz eta jokalari euskaldunak izan, sare sozialetan behintzat, mezuak gaztelaniaz izaten dira. Gure kasuan bai izango gu, adibidez, kanpaina ikusentzuteko kanpaina aipatu dut lehen egin genuena, eta hori Iraia Iturriagik parte hartu zuela, eta gu oso eskertuta gaude. Egon dira, agian egon dira bai gaizkagaritan, edo beste batzuk uste dut ere hori ere balioan jartzeko. Arrasate bera Osasunako entrenatzailea ere, nire ustez gaur egun eredugarria da atal horretan. Edo, Imanol Alguazil bera ere, uste dut bebai eredugarria dela bai. Ereduak, baina gero bebai sareetan igual euskararen presentzia gehiago profesionalei eskatuko geniek, ez? Bai, ganera, gaur egun gazte askok, edo gazte askoren informazio iturria, sare sozialetatik dator. Nik uste dut gaur egun gazteek eta telebista erratia guztiago entzuten eta gutxiago ikusten dutela eta gehiago jotzen dutela sare sozialetan. Horregaitik lehen esan dut, hor sare sozialetan askotan jartzen diren mezu horiek, azkenean ikustea jokalari euskaldun bati sare sozialen Instagramen edo erderaz bakarrik, edo erderaz eta ingeles askotan ere ikusi diote, ez futbolean, baina beste kirolari batzuei nolabait euskera ahaztuz, eta hori niri behintzate etxigarri egiten zaitez hori ikustea. Bai, azkenean fokoa hor dago, ez? Eta nahi edo nahi ez eredu ere badirelako, ez da. Ondo, zuen ADN-ean euskara dago, zure jardunean ere nabaritzen da, ere abokatutzan komentatu duzu, da baina interes hori, baina jendeari ikusten digutenei, publikoari, futbolariei, instituzioei, zergatik lotu euskara eta futbola? Zer eman aldio batak besteari? Nola animatu pizkat? Zuek eman duzuen pausu hori, igual bakoitza bere tamainan, ematen joateko. Zer ematen dizue gainera, esango nuke zuen kasuan euskara? Euskarak. Bai, guk egiten duguna da frogatu egiten dugu posible dela euskeraz ere futbolean aritzea. Hau da, aisialdia ere futbolea, euskeraz egitea. Lehenengo solasaldian komentatu dute gauza garrantzitsu bat, eta izan da, askotan bereziki ume horiek non etxean gaztelania bakarrik jasotzen duten, eta non euskararekiko harremana oso urria izaten den, askotan horiek euskara hezkuntzarekin lotzen dutela, ikastetxarekin lotzen dutela. Eta guk nahi genuena zen ere, frogatzea posible dela normaltasun osoz
Bilbon euskeraz ere aritzea. Eta nik uste dut, gure kasuan, 5 urte hauetako ibilbidean, lortzen ari garela. Nik jarriko dute adibide bat. Kluba sortu genuenok eta zuzendaritzan gaudenok badaukagu, edo behintzat badaukagu izaera militante bat euskararekiko. Baina guk adibidez jokalariei ez diegu eskatzen militanteak izan daitezela, euskaren militanteak izan daitezela. Hau da, zentzu horretan gu nahiko zabalak, nahiko irekia garela uste dut. Gure kluben badaude, D ereduan ikasi dutenak, baina badaude ere, B ereduan ikasi duten jokalariek. Eta batzoi nabaritzen zaie, euskararekiko harreman bakarra gure klubean bakarrik izaten dela. Eta guk hori ikustea ere, guretzak oso pozgarria da. Ganera normaltasun osoz ikusten dute, hau da, hitz egiten dugu euskeraz, baina oso normaltasun baten barruan eta ez dugu eragiten ezebez. Guzti izaten da oso normala klubean. Naturaltasunez eta inguruak horretara bultzatuta. Aipatzen zenuen hori B eta D ereduak ere aipatzen zuen jatorri ezberdineko jendea integratzea helburu ere badaukazuela. Hori da. Orain aipatu dut, azkenean bebai Bilbo handia horrela delako eta gaude ikastetxe eredu edo hizkuntza eredu desberdinetan ikasi dugun jokalariok, ez? Lehen aipatu dut, badaudela B ereduko ikasleak, nik esango nuke gure taldean, mutilen taldean, B ereduan ikasitakoek gehienak izan direla. Beste batzuk D ereduan, eta gero baita ere, badaukagu jokalari bat, hasiera-hasieratik dagoela klubean, hau da, 5. denboraldia da, 2019tik dagoena gurekin, Bolivian jaiotako jokalari eta gurekin jokatzen du. Guk azalpenak, internetzaileen azalpenak guztiak euskeraz egiten dira, eta gero berarekin, berak ulertu, ez du hitz batzuk bai, ulertzen ditu, bai normalean, mezuak eta ez du ulertzen. Eta guk naturaltasun baten barruan, hau da, jokalariei, taldeari, azalpenak entrenatzaileak euskeraz emoten dira, eta gero berarekin, puntualtasunak edo zehaztasunak azaltzen zaio berari bakarrik, galdu ez dezan aria. Baina, berak ere, ohikoa da, partiduetan ere hitz batzuk euskeraz egitea. Adibidez, taldea irten behar denean zelai erdira, edo zenbakiak esatera konkornerretan edo zenbaki hartu behar duzun eta berak euskeraz izendatzen ditu zenbakiak. Orduan, badauka bera ere konpromesu bat euskararekiko, ez da? Argi dago, 5 urte badaramatza hor taldean, gustora dagoen seinale. Jarraituz pizkat kanporako mezuak edo. Futbola euskaraz egitea oso zaila dela esaten dute batzuk, ezinezkoak, beti zailtasunak aipatzen dituzte, entrenatzailerik ez dago, beharrezkoa ere ote den zalantzan jartzen dute. Zer esango zenieke, oiei? Bueno, euskara beharrezkoa ez dela esaten duenari, ez nioke ezebez esango, uste dute ideologikoki oso urrun egongo garela. Hori esaten badu, segurazki pentsatuko du euskara kalean egon beharrean museo bateko vitrinetan egon behar dela. Orduan horri nik ezin diote konbentzi du. Gero zalantzak egin daitekela ez euskeraz, lehen esan dudana. Nik gonbidatuko nuke pertsona hori gure klubera etortzea astebete. Eta ikusiko du naturaltasun osoz Bilbo batean, Bilboko erdigunean, guk Errekalde auzoan, entrenatu eta partido jokatzen ditugu, ikusiko du posible dela.
beste taldek egiten dutena, guk egiten dugu oso era naturalean. Eta pausoak eman nahi dituen klub bateko zuzendaritzari, hau da, Euskalduna ez den klub bat, Euskaldun nahiko luken zuzendaritza bateri, alor hortan zeintzuk gomendatuko zenizkioke lehenengo pausoak moduan edo nondik hasi aldaketa? Lehenik eta behin eta garrantzitsuena da borondatea. Ikusi dugu zelan azken hamarkadan, azken urteetan, klub askok lan asko egin dutela, beraien, nolabait, emakumeen taldeak sortzeko, ezta? Ia guztiek. Guk ere, gure kasuan, kluba gaur egun ez daukagun nesken talderik, eta uste dut badela gure kluba daukan hobetu beharreko, da behintzat erronketako bat hori da, baina hasieratik esaten genuen klub honek behar zuela mutilezko eta emakumezko eta mutilezko talde bana, ez? Eta ia klub guztietan ikusi dugu zelan, gero agian ez da lortu, ez? Baina behintzat klub guztiek ahalegina egin dute, nolabait emakumezko taldeak sortzeko. Horrek esan nahi du, hau da, ahalegin bat egin da, borondate bat egon delako. Orduak, nik eskatuko nuke, edo lehenengo pausua izango litzateke, borondatea. Ni gaur egun, Bilbon oso talde gutxitan ikusten dut zoritzarrez borondate hori. Ez dakit, lehen aipatu dute agian lehenengo solasaldian zuzendaritzak ere, normalean zuzendaritzan eta adineko jende asko egoten da, agian belaunaldi aldaketa horrekin aldaketa ere etorriko den klub horietan, baina gaur egun esango neuke ez dagoela horrelako borondate bat. Ez dut esan nahi kontrako jarrera bat dutenik, apur bat aldekoa ez. Bertan gozo esaten dana, bakotxa dagoen lekuan ondo. Ez da arazo bat eta ez da ikusten aukera bat bezala. Orduan, lehenengo pausa da borondate egotea zuzendaritzan. Pizka jasotzen esan dituzun hitzak, ez dago presiorik, ez da eskatzen futbola euskaraz. Gehiago eskatu beharko litzateke, hau da gurasok hori futbolean apuntatzerako orduan, hau ekintza hau euskaraz nahi dut, altzatzea bizkat eskua. Hori faltan dela uste duzu? Guk jaso izan ditugu, guk kluba sortu genuen 2019 urtean, talde bana sortu genuen. Hau da, senior mailan emakumezko eta gizonezko talde bana. Horrek esan nahi du, 16 urtetik goragoko jokalari bakarrik jokatu ahal zutela gure taldeetan, ez? Hortik beherago, guk ez daukagu beste klub batzuek daukaten egitura, ezta? Eta jaso izan ditugu, urte hauetan zehar, korreoak, mezuak galdetzen ia lekurik dagoen gure seme-alaberentzako, eta erantzuna izan da guk ematen dugun eskaintza ez dela azkenan Bilboko zelaietako espazioa aipatu dut, ez dago zoritzarrez, ez dago guztientzako lekurik, ez? Eta horreitik ez daukagu egitura handi bat, guk zoritzarrek ezin dugu eman nerabentzako edo 5, 6, 7 urteko umentzako eskaintza hori. Baina guk mezuak jaso ditugu galdetuz, ia beraien seme-alabentzako lekurik bazegoen. Hor nik, ondo, uste dut beharrezkoa dela azkenan Amai Futbol Klubaren bebai eragiteko almena kluba gara, oso klub ahula, eta nik uste dut hor ahula dinot
orain dela 5 urte sortu zelako, eta gero egitura aldetik, ez da beste klub batzuek daukaten egitura, baina hor nire ustez administrazioaren, Bilbao Kirolaken presioa edo behintzate elkarlana ezin besteko ikusten dut, beste klub batzuek mugitarazteko, ezta? Bai, argi dago zuek bezalako ereduak izan daitezkela traktoreak beste batzuk mugiarazteko. Eta instituzioak aipatu dituzu eta gero hortan ere galdetu nahi dizut, baina lehenago bukatzeko pizkat umen edo gaztetxoen kontuarekin, ez duzue baloratu aukera eskari hori izan da aurrerago etorkizun batean hori umentzako futbol eskolak emateko aukera hori eta taldea sortzeko aukera edo oso zaila da edo oso urrun ikusten duzu? Bai baloratu da, urte hauetan, baina hor badaude bi arazo. Batetik, esan dugun klubaren errekurtsoak, hau da, gaur egun zuzendaritzan 5 kide gara. Horrek esan nahi du, egitura handi bat sortu nahi baldin badugu, bagian 5 pertsona ez dira nahikoak hori guztia kudeatzeko. Azkenean, guk musuturuk egiten dugu gaude Amai Futbol Kluban. Guk guztiok beste lanbide batzuk ditugu eta eskaini aldiogu klubari, eskaini aldiogun denbora ez. Hori bai izan da, arazoetako bat, edo behintzat ideia aurrera ez ateratzeko, eta gero bigarren arazoa da, gaur egun Bilbon badagoela arazo oso garrantzitsu bat, zelaiekin. Klub asko daude, klub askok talde asko dituzte, baina ez daude hainbeste zelai. Edo behintzat hainbesteko demanda egonda, guztiontzako lekua ez dago. Eta gaur egun planteatuko bagenu, adibidez, benjaminak, alebinak, infantilak ateratzea, hori ezinezkoa izango litzateke. De hecho, guk lehenengo urtean ez genuen Bilbon lehiatu. Lauro ikastolan lehiatu behar izan genuen, Bilbon esan zigutelako, ez egola lekurik. Orduan, Lauron entrenatzen eta partio jokatzen genituen. Gero frogatu da, lekua bazegoela, lehen urtean behintzatez. Lekua egin duzue. Instituzioen arlora itzulita pizkat eta jasotzen aipatu dituzuen elementu ezberdinak. Hor, hizkuntza eskubideak ere aipatu genitzake, eta diru laguntzak ere aipatu ditzakegu, eta hor baldintza batzuk beti egoten dira, diru laguntza horiek emateko. Ez luke izan beharko hor euskarak nolabaiteko beste status bat, beste input bat diru laguntza horiek eta eskaz dagoen espazio hori lortzeko, eta horrela eskaria badago, zuk ondo esan duzun bezala, eskari hori bide eman, eta hizkuntza eskubidei bide eman ere. Buelta batzuk eman ditut, galdera bada, zuk uste duzu hori, instituzioek diru laguntzak ematerakoan, euskarari pisu handiagoa eman beharko lioketela, kirolaren arloan eta areago futbolaren arloan? Nire ustez argi eta garbi, bai. Pentsa azkenean, klubok, irabazi asmorik ez dugun entitateak garela, eta aurrekontuaren oso parte handi bat, udalen edo foraldundien diru laguntzetatik dator, ezta? Orduan nik uste dut gutxienez euskara baloratu beharko litzatekela diru laguntza horietan. Eta esan nahi dut, ez dakit agian egongo da udalen bat, non hori aurre ikusten den, euskararen erabilpena edo euskararekiko konpromesua Bilbon ez da kontuan hartzen dira beste elementu batzuk, adibidez, emakumezko taldea izateagaitik, edota zuzendaritzaren batzordean emakume kopuru bat izateagaitik,
hori baloratzen da, baina euskerari ez zaio aitortzen inolako meriturik, eta nik uste dut, lehen aipatu dut, ezinbestekoa dela, administrazioaren parte hartzea, euskara sustatzeko kirol eremuan, eta daukaten erraminta bat, diru laguntzak dira, ez? Nolabait, baldintzatuta, baldineta, esfortzu bat egiten baduzu euskara sustatzeko zure klubean. Ederki argi geratu da bai, behar hori badagola, eta pixkat gakoen bila, gabiltza gaurko jardunaldi hauetan, eta guztioi egingo dizu egun galdera da. Zu aurreko hitzaldia entzun duzu, sorazaldia, eta galdera entzun duzu. Zeintzuk dira gakoak zure ustez, futbolaren euskalduntzan aurrera pausoak eman daitezen? Egun gauden egoera horretatik, zu gainera Bilboko kasuan argi eta garbi definituzu desertutik hurbileko egoera bat, nola hortik atera, nola hasi aurrera edo askartzen, edo behintzat mugitzen? Lehenengo solasaldian aipatu dituzten elementu batzuekin ados nago. Nik azpimarratuko nituzke orain bizkor pentsatuta 3. Lehenengo uste dut botere publikoen parte hartzea ezinbestekoa dela. Bigarrenik uste dut beharrezkoa dela zuzendaritzan egotea euskaren aldeko jarrera proaktibo bat, zeraitik, gero horrek eragina dauka klubean dauden beste pertsona batzuengan, ez? Orduan, gaur egun Bilbon uste du gure kasuan ez dela ematen, oraindik ez da ematen egoera hori, baina agian, hurrengo belaunaldiek kontuan ari izango dute euskera, ez? Eta gero 3. elementu bat, nire ustez garrantzitsua dena ere bai, aipatu dute lehen entrenatzaileen formakuntza edo ezakite Gipuzkoan nolabait entrenatzaileei aukera ematen zaiela formakuntza hori. Uste dut ez nabilela erratuta, baina berria izan zen Gipuzkoako Foru Aldundiak euskaraz entrenatzaile tituloa ateratzeko laguntza ematen zuela, uste dut ordaintzen zuela hori egiteagatik, eta euskaraz egiteko aukera hori bazegoela, finantziatu nolabait. Hor uste dut bai hori oso garrantzitsua dela. Nahi baldin baditu, lehen aipatuta adibidez, zelan benjaminetan, alebinetan, infantiletan, oso garrantzitsua dela, adin horietan entrenatzailearen figura. Eta entrenatzaile hori azalpenak euskeraz ematea, ez? Hori bai, gauza bat da euskalduna izatea, horretarako bai oso garrantzitsua da gaitasuna. Zan nahi dut, zuk borondate osoa oberena izan aldozu euskeraz adierazteko, bai gaitasunik ez baldin badaukazu oso zaila izango da, gero umei edo nerabei nahi duzuna adierazteko, ez? Eta orduan uste dut horbe euskara gaitasuna, formakuntza horiek oso garrantzitsua direla baitere normalkuntza baterako. Ederki, aipatu ditugu batzuk, baina futbolaren munduan euskararekiko eredu diren horiek, ez dakit, iraganean eta orain aldiko erreferente batzuk aipatuko dituzu? Lehen aipatu dut adibidez, nire ustez Jagoba, behintzate meritu hori Jagoba Arrasateri aitortzen diot, non eta Iruñan. Eta horien ganetik azpimarratuko nuke bat Jose Angel Iribar, gainera guk klubean horrea daukagu horrezko bazkidea delako, kluba sortu genuenean gure proiektua azaldu genion Ibaiganen, berarekin batzar bat izan genuen, aukera hori eman genion, proposatu genion horrezko bazkide izatea, eta onartu zuen.
niri gogoratzen dute bilera horretara, eraman geniola bere momentuan, 1980 urtean, bere omenaldizko partiduen San Mamezen, batu zan diru guztia euskalgintzara bideratu zuela Iribarrek, eta diru horren parte bat erabili zen futbol munduan hiztegi bat egin al Kirolbide, uste dute deitzen zela hiztegi hori, eta gogoan dut Ibaigaren berarekin izan genuen bilera hizketaldi horretan hiztegi hori eraman geniola, eta nire uste zalantza barik referente idolo bat izateaz aparte euskara munduan eta kirol arloan erreferente bat. Argi dago Iribarrek izan duen implikazioa eta askotan agertu da leku eta ekimen asko bultzatzen eta laguntzen txalotzekoa dela. Bukaera aldera ja helduko gara. Lehenengo eta behin eskertzea Cristian gaur hemen gurekin egotea. Oso interesgarria dela zuen esperientzia eta eredua. Besteek ezagutu beharrekoa, dudarik gabe, ale interesgarriak eta iritzi interesgarriak utzi dituzu. Eta ez dakit bukatzeko zerbait gehitu nahiko zenuken, futbolara eta euskararen inguruan beste zerbait gehitu nahiko zenuken, baina ni bai azkenengo galdera bat botako dizut, bere garaian euskal selekzioa egonda oso purian, uste dut egon zela mugimendu oso indartsu bat, baina nik esango nuke apaldu egin dela azkenengo urtetan, eta hori ez zaltzen bebai euskara eta futbola lotzeko modu bat eta bultzatzeko modu bat, ere euskal selekzioen aldeko mugimendu hori jada apalduta dagoena, ez dakit iritzi berekoa zaren edo noa ikustu. Izan daiteke, nik gogoratzen dut txikitan, zapatu hauetan nik ez naiz orain momentu honetan euskal selekziozari orain hurbilduko naiz. Nik gogoratzen dut adibidez, zapatu hauetan, gaueko 10etan izaten ziren partidu horiek ETB-en ematen ziren, eta nik gogoratzen dut ikusten dituela nire aititarekin Galiziarra dena, ez? Hor uste dut galdu dugula erreferentzia gaur egun, ez dakit uste dut Dazon eta horrela Movistarren eta horrelako plataformetan ematen direla partidok, baina guk lehen gazteok umea eginenean aukera genuen partiduak euskeraz ikusi eta entzuteko. Gaur egun esango nuke ez dagoela aukera hori. Eta lehen aipatzen duzun euskal selekzioarekin, esango nuke eragina ere izan ditzake. Ze lehen esaterako partidu bakar jokatzen zuen, edo agian bi partidu jokatzen zituen urtean, erreferentzia hor zegoen, ez? Nolabait, uste dut, ia da, aspalditik euskal selekzioak ez duela partidurik jokatzen, zango nuke bizpair urte jokatu zuen azkeneko partidutik, eta horrek esan nahi du, lehen euskal selekzioa erreferentzia bezala izan zitekela euskaldune askorentzako, eta euskaldun askok segurazki ere lurraldetasuna euskararekin lotuko zuen, gaur egun ez duenez jokatzen euskal selekzioak inolako partidurik, erreferentzia edo hutsune hori beste selekzio batzuek hartzen dute. Batzuek, ni bezala, Italiako selekzioa hartzen dugu, hartzen dute leku hori, baina beste batzuentzako izan daiteke Argentina, edo Frantzia eta Espainia, eta hori uste dut bakoitzaren nortasun horretan galera bat ematen dela, ezta? Bai, dudarik gabe. Mila esker, Cristian, pizkat atzera begira bukatu dugu, baina argi dago zuen kluba, Hamabi futbol kluba bezalako esperientzekin,
aurrera goazela euskararen alorrean eta futbolean, eta esandakoa estimatuta gaur hemen egoteagatik. Publikoari eta pantailan bestaldean jarraitzen diguzuen hori, 10 minutuko atsedenalditxo bat egingo dugu, eta puntuan hasiko gara hurrengo solasaldiarekin, izango ditugula futbolariak holtza gainean. Mi esker, Cristian. Bai, zuei, eskerrik asko. Arratsaldeon, atsedenalditxoaren ostean jarraitzen dugu hemen futbol jardunaldiak, futbola eta euskara, eta 3. eta azken solasaldiarekin 3 kide dauzkagu hemen gonbidatuta, 3. heltzea dela espero dugu, eta jarraitzen dugu perspektiba ezberdinetatik begiratzen euskarari eta futbolari, binomi horri. Egon gara lehenengo EBT Emun eta AFArekin, Arabako Foru Aldundiarekin, eta ondoren 12 futbol klubeko Cristian Arianekin izan gara hizketaldian, eta orain bagatoz futbolariekin, zuzendaritza, instituzioak, eta orain ja futbolariak. Garai ezberdinetako futbolariak, eta 3. kazetaria. Badaukagu hemen gurekin, Inigo Fraile Almantzel, barkatu. Ondo esan dut, bai. Mi esker gaur hemen egoteagatik. Amurrion jaioa, egun Aiaran bizi den futbolaria eta irakaslea ere bada. Alabezen, Tomelloson eta Amurrion jokatu zuen, ez dakit baten bat astudan, gero esango diguzu. Futbolean euskara sustatzeko esperientzia, hemen eskualdean izandako esperientzia bat koordinatzen ibilitakoa, Amurrion bertan, esango dugu. Zinegotzia ere Aiaran, eta eskualdeko euskalgintzan implikatuta Aiaraldeko euskalgintza kontseiluan adibidez. Mi esker Inigo gaur hemen izateagatik. Bere ondoan, historiko bat futbolean, eta asko eskertzen dizugu zuri ere, Jose Maria Núñez Urresola, Txato, Núñez bezala ezagunagoa, gure garaian behintzat. Tolosan jaioa, baina Laudion finkatutakoa, ezta? Bilboko Atletiken jokalari historikoa, lehen ere esan dugu, 1971-tik 1986an futbolean aritu zinen, 2 urtez Sisongo Sportingen, eta bukaeran Sestaun, gainerakoan beti Atletiken ibilitakoa. Eta Atletikekin 2 liga irabazi zenituen, eta Superkopa eta Kopa bana. Uste dut ez duela ez erazto. Mila esker gaur hemen izateagatik. Eta 3. falta zaiguna, espero dugu bidean egotea, Beñat Zarrabeitia da, Bilbotarra jaiotzetik, kazetari multimedia, batez ere kirol alorra jorratu du, beste alor batzuetan ere ibili da. Hainbat edabidetan lan egin eta kolaborazioak egindakoa da, besteak beste ITB, Hamaika Telebista, Gara, Naiz, Argia. Hamaika Telebistan izan zen komunikazioa arduraduna, eta egun Bilboko Atletiken ari da ikusentzuteko alorrean lanean. Esan bezala, Beñat oraindik ez da iritzi, espero dugu beraekin kontatu ahal izatea. Beno, eskualdeko ahotsak eta esperientziak, 3 eskualdean bizi zarete, eta helduko diogu zuzenean gaiari. Alor garai eta etapa eta testu inguru ezberdinean aritu zarete, futbolaren munduan beti lotuta, eta ibilbide hortan, galdera pertsonala, zer leku izan du euskarak. Zeintzuk dira orain, euskara eta futbola lotuta, bakoitzak kontatzeko dituenak, edo gogoratzen dituen bizipenak, edo markatu, edo dituenak. Nahi duzuenean, mikroa ondoan daukazue, txandaka. Bai. Bai. Orain bai. Bueno, nire bizitza munduko futbolitan izan da
Iaia dana erderaz. Egon dira jokalariak eta batzuk, baietze beraiekin hitz egin dula euskeraz, baina gure garaian euskeraz hitz egitea hemen zen oso zaila eta gogorra. Etxean bai, baina etxetik kanpo ezen erreza. Orduan, jantzilekuan jokalarekin, zegoen jende oso gutxi hitz egiten zula euskeraz, eta guren artean hitz egin genuen euskeraz, baina hortik jantzilekutik kanpoan, garai horretan zen oso zaila. Orduan, bizitza garrantzitsua zeren guretzat etxean euskeraz zen hitz egiten genuena. Baina hortik kanpoan, ez eskoletan eta ez jantzilekuan, baten batekin, baino gehiago ez. Así que hortik aurrea, uste dut nik aurreatu dugula asko, eta orain momentu honetan, hemen Euskal Herrian daude herri batzu baietz, beti hitz egin da euskeraz, baino egia esan, oraintxe momentu honetan, ume guztiak hitz egiten dute euskeraz, errezagoa da, askoz errezagoa da, eta gaude beste momentu batetan, baina hori eman behar dugu ja egiteko egunero eta bai etxean, bai eskolan eta bai kalean euskaraz hitz egitea, baina horrekin laguntza behar dugu, laguntza handia. Nire kasuan guztiz alderantziz. Oda nire guraso nik etxean ez nuen egiten, gurasoek etxekitelako, baina bai gurasoek nahi zuten bere semea euskara jakitea eta euskaraz ikastea. Hortaz, ikastolan matrikulatu ninduten, eta hasi nintzen euskararekin kontaktuan ikastolan, eta gero bai klubera salto egin baino lehenago, Amurrioko klubera salto egin baino lehenago, bai jolastu genuela pare bat urte ikastolan, eta bai euskararekiko geneukan erlazioa altua zen. Baina behin ja klubeko jauzi hori eman eta gero, zaila. Ondoan zenituenekin igual egin zenezakeen euskaraz, baina orokorrean nire esperientzia klubean izan da iaia beti gaztelerazko esperientzia hori. Orduan, pizkat berreskuratuz aurreko bi solasalditan aipatu dugun hitz bat, zuen garaian edo zuen esperientzian euskara desertutik hurbilago zegoen paradisutik baino, futbolean. Hola ulertzen dut, ezta? Ez duzuela apenas esperientziarik izan euskaraekin gero futbolean, ez? Ez, egia da, hori, hasi ginenean klubean, bai entrenatzaileek eta baita ondoan genituen taldekidek ere, edo etxekiten edo etxeukaten ohiturarik hori euskaraz egiteko, eta azkenean nolabait kutsatu egiten zara edo, eta zu ere gaztelerara pasatzen zara. Ni uste dut, behidatzen, ni horrei gogoratzen naiz, hitz egitea nola egiten duten Tolosan, edo nola egiten duten momentu honetan Bilbon, desberdina da. Zui entzuten duzuan, bai Tolosan, o bai hemen Bermeon, o Lekeition, o jendea beraien artean, bai hitz egiten dute euskeraz. Baina hortik kanpoz, gutxi, oso gutxi, eta gainera, futbola da erdelduna eta gehiena eginda erderaz. Eta momentu honetan baita ere horrela da. Eta badakigu hor dagola jendea dakitela euskeraz eta jende pila bat, baino hartu behar da indar hori hitz egiteko euskeraz eta egiteko dan euskeraz, baino momentuz hori... Bizta ikusten. Ez. Bai. Lehen aipatu duzu txato, aipatu duzu hori batzuekin bai aukera zenokala aldagelan hitz egiteko euskaraz, nortzuekin ba? Bai, izan da, egon da jendea, baina noski zu ikusten duzu orain, eta ni preparatu hemen hori bat,
eta ateratzen da jendea, bueno, lehena Angel Iribar. Hori izan da betiko ni hasi nuen atletin, bera zegoen ja han jokalari bezala, eta berarekin beti euskeraz hitz egin dugu. Eta egon da jende pila bat, ni gogoratzen naiz, eta hemen ekarri dute apunte hauek, zegoen garai horretan, Jose Mari Gartua, zegoen Juan Anzaldua, Pello Agirreoa, Jabo Irureta etorri zen ja beranduago Bilbora, baina berazekien euskeraz eta hitz egiten zuen guren artean euskeraz. Baita ere Javi Uria izan zela presidentea, Fernando Lamikizek baita ere, gero ni egon nun bi urte Zornotzan, eta hango presidentea ere hitz egiten zuen euskeraz. Baina horrekin, noski, guren artean hitz egin genuen euskeraz, baina gero dana zen, bizitza zen erderaz, dana. Eta hori momentu garai horretan, eta momentu honetan ere, zeren hori aldatzen dugu, indar gehiago hartzen dugu eta mentalitate hori dana egite euskeraz, bestela indar hori ez dugu hartuko. Aipatu duzu Angel Iribar, lehen Cristian Arianek komentatu referente bat, eta zuretzat Inigo futbola eta euskara lotuz, zer referente etortzen zaizkizu burura? Zeintzuk aipatuko zain dituzke? Oso polita iruditu zitzaidan adibidez, ustut izan zela 2019an okerrez banabil, 5 euskal talde lehenengo mailan eta 5 entrenatzaileak euskaldunak. Hori niretzako izan zen oso positiboa eta referenteak, niretzako referenteak izan zirenak. Eta, gaur egun jarraitzen dute. Jagoba Arrasate jarraitzen du niretzako referente bat izaten, Gaizka Garitan ere bai, eta orain bigarren mailan uste daudela, baina bai, entrenatzaileak horiek konkretuki izan dira referenteak. Gero, ni atletikekoa izan da, Aritza Duriz ere niretzako ere bai oso referente potente bat izan da. Bai, aipatu dituzue referente batzuk, zuk nahi duzu nahi duzu baten bat gehitu, referente horiek zerrenda bat mandiguzu zeintzuekin egiten zenuen euskaraz, eta hola, eta referente kategoria hori, suposatzen dut Jose Angel Iribar, argi dago, baten bat gehiago edo gaur egunean ikusten duzu baten bat ere izan daitekena. Kaixo, Beñat. Bueno, Igo, noski. Lehen komentatzen genuen, Beñat Zarrabitia etortzekoa zela, espero genuela, eta hementze daukagu gurekin. Ongi etorria, Beñat? Lasai hemen zaude eta gu posik. Aurkezpena ez dizut errepikatuko, zure burua ondo ezagutzen duzu. Genbiltzan futbola eta referentei buruz, eta Txato Nuñezek zeukaden hitza, ez dakit Jose Angel Iribarrez gain beste referenterik daukasun aipatzeko, edo gaur egungo baten bat ikusten duzun. Bueno, hau, zu esan duzun bezala, Jago Arrasatekin dago Bittor Alkirja. Bere bigarren entrenatzailea da Bittor, eta Bittor baita ere euskeraz egin du eta egingo du. Beste gauza da eukitzea gero taldea eta talde horiekin egitea, baina horiek dira referentziak eta hori indarra ematen du. Hori aurreatzeko eta segitzeko aurrera, baina, hasi que, bai, hemen gure garaian baita ere zegoen Estanis Argote, Josu Urrutia, Jenar Andinua, hauetanak euskaldunak eta hitz egiten euskeraz. Baina guren artean zen gehiago ez zegoen aukerarik garai horretan, eta baina da aurratzen pizkanaka eta indarra jarri behar du, dana dalduguna jarri, baina egia esan
referente handiena izan dela El Txopo. Hori Angel izan da indar gehiena izokana, eta gainera, bera ez da bakarrik esaten zu, da atletiken jokalaria eta bera doa Donostia o doa Sevillara eta da referentzia bat. Osea que Angel egongo bazen hemen, egongo zen segurazko hau bete, segurazko. Baina, pixkanaka. Bainat, ja gurekin zaudela, bi baten galdetuko dizut. Alde batetik, referenteak, bai lehengokoak edo gaurkoak, euskara eta futbola lotuz, eta lotura berdina eginda, zure ibilbidean, ze esperientzia izan dituzu euskara eta futbolarekin, nola bizi izan dituzu binomio? Honekin. Lehenik eta baina arratzaldeon, eta eskerrik asko gonbidapeagatik, barkatu azkenean agenda kontuak komplikatu direlako. Ziurrenik redundantea izango naiz, baina argi eta garbi dago, Jose Angel Iribar dela, behar bada esoik futbola eta euskararekiko loturaren arteko referente nagusia, bezik eta ziurrenik ere, kirola eta euskararen inguruan hitz egiterako orduan, masa kirolak diren horietan, edo ikonikoak izan diren momentuetan, berbada bera eta beren momentuan beresteko gailurra harrapatu zenean, Martin Zabaletak ere euskara erabizuelako, baina igual jadanik aipatu dute, baina Angelen omenaldiko dirua, jokalariek omenaldia zeukatenean, amar denbora, txatoki berea izan zuen Bartzelonaren kontra, okerrez banago, orduan, Angelek jasotako diru hori Realaren kontra jokatutako agur partida horretan, euskarazko lehen kirolistegia sortzeko, eman zuen. Garai hartan, uste dut 7 milioi peseta izan zirela, Bilbon edo pixu pare bat erosteko dirua adina bazen, orduan, hori erabili izan, lehendabiziko kirol hiztegia egiteko euskaraz, eta hori izan zen Euskal Telebista handik utxira sortu zen, baita Euskadi Irratia eta Radio Euskadi ere arau modernoan, eta orduko kazetariek hori izan zuten, eskuliburu moduan. Orduan nik uste hori argi eta garbi dagoela, baina nik ere balorean jarri nahiko nituzke lehendabiziko urte horietan, nolabait pantaietan eta itxindari izan ziren jokalariak, Txato Núñez bera, Juan Jolgezabal, Stanis, orduko euskal hiztunak ziren etxean ikasitakoak. Eta hori izan zen, lehendabiziko belaunaldia holan publikoki agertzen. Gero etorri zen, nolabaiteko ikastolen lehendabiziko belaunaldia, eta berbada gu hoiekin hasi gara, aipatu da, Josu Urrutia, Ander Garitano, jokalari horiek. Eta nik uste, orain badagoela ataka hori, askotan uste dugu, euskara ez dela galduko, dagoeneko ume askok ezagutzen dutela, heldu askok ere ezagutzen dugula, baina nik uste lan handia dagoela egiteko. Nolabait, publikoki azaltzeko, beldurrak galtzeko, eta nik uste iraganeko erreferenteak izugarri ona dira, baina landu behar ditugu aurrera begira, eta nik uste aipatu dira batzuk, Jagoba Bitxor, Gaizka Garitano bera, goratu behar da Almerian ze patzazatu zitzaion, eta zer dan bizitza orain bertan lanean dagoela, eta emakumezkoen taldean, egon dienen Iraia, Ainoa, hainbat jokalari, eta orain tokatzen zaio belaunaldi berri bati testigu hori eramatea, eta erreferente izatea, eta saiatzen gara, jokalari gazteekin, Oian Sanzet, referente handi bat, bera euskaraz agertzen, etorriko direnak, eta nik uste hori, begiratu behar dugula etorkizuneko belaunaldira, eta euren kodeekin, euren estiloarekin, baina euskaraz. Eta, euskaraz lan egiteak badu bere alde ederra, eta baditu ere momentu
desatseginagoak, ez ikusten duzunean, azkenean euskara bilakatzen dela askotan una especie de mal necesario, gazteleraz esan da, ez? Bueno, erabiltzen dugu, baina hori, ez? Tarte mugatu baten eta guazen, venga, hala, hauek pozik geratzera. Era berean, bueno, ere konplizidadeak eraikitzen ditu, ez? Eta bueno, euskaraz ez ditako harremanak, jokalari batzuekin euskaraz mantentzen dira, ez, betirako, eta orduan hori ere polita eta positiboa da. Bai, gaur jardunaldi honetan ere pizkat bada zuen esperientzia jaso, zuen iritziak, baina ere argazki bat ateratzea egungo egoerari, bai? Pizkat Txatok komentatu bere garaikoa, baina oraingo egoera nola ikusten zuen? Bakoitza zuen esparruan, bakoitzak zaudeten lekuan zaudetela, nola ikusten duzue? Bilakaera bat izan da, ez da, non gaude? Ze argazki ateratzen zaizue? Inigo, nahi bauzu zubazi? Bueno, lehen esan da, ez? Lan asko dagoela, lan asko dago egiteko oraindik. Eta, bueno, argi dago guk, gure belaunaldikoek, bai, eta gure azpiko belaunaldikoek ere, euskara dakigula, euskara entzun eta ulertzen dugula, baina aurrera pauso bat eman behar genukela, ez? Hau da, konpromeso bat hartu, berak esan duena, ez? Beldur horiek kendu, eta ez bakarrik ume askok erlazionatu egiten dute euskara ikastoletako eta eskoletako lau paretekin, ez? Eta orduan hortik atera eta ez dakit txipa edo aldatu egiten dute eta erderara pasatzen dira. Orduan futbola kasu honetan izan daiteke leku polit bat, txikitxoekin hasteko eta poliki gorantza, ez desatela ikusi bakarrik euskara ikastoletako edo eskoletako mundu horretan, baizik eta jolasteko ere eta ongi pasatzeko ere balio izan alduela. Baina lan handia dago hor eta klubek eta instituzioek batez ere nik uste hor indarra egin dezaketela hori aurrera eramateko. Bai, egia da, orain euskaraz gehiena Euskal Herrian badakigu, euskaraz hitz egitea, bakarrik faltatzen zaigu, kanporatu eta hortik ni gogoratzen naiz guk euskaraz hitz egitea joaten ginen nire amona eta etxonak zen Berrobikoa. Eta Berrobin zegoen, ez dakit 1000 pertsonako joaten zinenara eta han hitz egin behar zen bai edo bai euskaraz. Eta euskeraz antzekin danok, han etortzen zen, ez dakit, kanpotarrak, eta ikasten zuten danok euskeraz, eta hitz egiten zuten euskeraz. Eta noski, mentalitate hori behar dugu, orain egiteko bizitza hau hemen momentu honetan. Daukagu dana hori egiteko, baina egia esan, indarra eman behar da, eta referentzia izan behar da, indarra daukadena, aber nola aldute egin, hau joateko pixkat aurreago, baina baita ere, oraintxe bertan, euskeraz gehiena dakigu hemen Euskadin, hasi que gure eskuetan dago. Bai, nik uste futbola ez dela uarte bat, eta dela errealitate sozialaren parte bat, ez? Eta ikusten ari gara, ezagutza goraka doan einean ere, behar bada elementu ere utilitario batzuk ere nolabait gaientzen direla, ez? Eta ezain beste kasu batzutan, euskara nolabait, gure identitatearen ardatz bezala ikustea, edo oinarri edo zutabetako baten moduan ikustea, edo jabe izatea, atzetik hau bizirik mantentzeak zenolako esfortzua, alegina eta konpromisoa izan duen, ez? Nolabait behar bada hainbat gauza emantzat ematen dira eta ziurtzat, eta behar bada
nolabaiteko atzean egon den esfortzu hori, jada ez dago ez lehentasunen zerrendan. Eta badago ere beste realitate bat, gero eta input gehiago jasotzen dira, jada ez dira soilik fulari dagokionen, ez dira soilik ezagutzen ligako taldeen jokalariak edo beste atzerriko bizpahiru mundialean ikusi ditugulako. Egungo gazte batek egun pizten du bere bideokontsola, jokatu dezake Manchester Cityrekin, komentarioak gazteleraz dira, jarraitzen du Instagramen edo TikToken Haaland bera edo Mbappé edo Messi, eta azkenean input horiek datoz ingelesez, gazteleraz, beste edozein hizkuntzetan, eta gu daukagu gure dimensioa. Eta nik uste horri gehitzen baldin badiozu, eremu batzutan eskola hizkuntza dela, eta azkenean ere adin batzutan nolabait, ertzainak egabesten zuen hori, hilez azuaita, eta orduan, klasean egiten behar dute euskaraz, eta gizte, kanpoan gazteleraz hitz egiten dut, eta nik uste gero hitz egingo dugu, baina azkenean lehen partidak euskaraz ematen ziren, orain hori imposiblea da, edo, dazonen dago aukera, baina ez da inerreza, eta nik uste azkenean artxipielago hori edo uarte hori gure tamainakoa da, eta horretik nik uste landu behar ditugula eta nolabait ere konpromisoaren ardatz hori heldu. Ez badu guk egiten, ez du inork egingo, guregatik. Bai, pizkata aurreratu duzu, etorriko dana. Baina, hala ere, argi dago futbola ez dagoela isolatuta eta gizarte honen parte bat dela eta horren ispilu ere badela. Baina, baditu bere berezitasunak eta horregatiku nahi dugu pizkat gaur fokoa hortan jarri eta dituen berezitasun horietan. Duela urte batzuk, ez dakit partekatzen duzuen iritzi hau, duela urte batzuk Euskal Selekzioaren aldeko mugimendu oso indartsua ekin genuen hemen Euskal Herrian. Eta esan dezakegu apalago dabilela, edo desente apaldu dela, sukar hori edo indar hori. Eta ez altzan hori Euskal Herriko Selekzioen aldeko mugimendu hori, ez altzan bebai Euskararen aldeko mugimendu bat, edo behintzat Euskarari laguntzen ziona futbolean txertatzen. Ez dakit hori hola ikusten zuen. Hau da, apaldu egin da Euskal Herriko Selekzioen aldeko mugimendua, eta hori ez alzan mesedegarria euskararentzako. Hor galera bat, atzera pausu bat izan dugu? Izan daiteke atzera pauso bat. Argi dago ere bai, ni askotan joan izan naiz Euskal Selekzioetako partiduak ikustera, bai San Mamesen, bai Anoetan, eta bai, izan dezake lurraldetasunarekiko, baina gero Euskararekin edo Euskararekiko konpromesua, ez dakit, Euskaraz etzen gehiago egiten lehen Euskal Selekzioa zegoelako, eta orain gutxiago Euskal Selekzioa ez dagoelako. Hau da, bai lurraldetasun hori bai guretzat edo gure hartzen genuen, baina Euskararekiko konpromiso hori hitz egiterak orduan, ez dakit hainbesterako aldatu den garai horietatik ona. Egia da, apaldu egin dela, ez dakit aurreko solasaldian ustuta aipatu dela, 3 urte direla Euskal Selekzioak ez duela partearik jokatzen, baina ez dakit horren besterako izan den, Euskaraz ez egitea gaur egun, ez dakit. Ni uste dute Euskal Selekzioa zen eskatzeko nahi genuela Euskal Selekzio eduki. Eta eduki gure selekzioa. Hortik aurrea, ni uste dut Euskarari, lagunduko dio zerbait, baina ni uste dut
hori indarra eta genuena gehiago zen selekzio auki gurea. Eta, bueno, dana basoa zibiltzen euskal selekzioekin beti ingo du zerbait euskarazei. Baina euskaraz hemen daukagu eta etorri da eukiko dugu eta indarra eman behar dugu, baina euskera dago hemen ja, zeren orain gehiena daki euskaraz hitz egin. Eta, bueno, pixkanaka, baina munduko futbola da desberdina. Gu esan duzuna, hemen gara gaudena eta futbola da erdelduna eta ingelesa. Eta hortik aurrea, guk badaukagu eta egia esan, joaten zea, ez dakit, Pasaia o Bermeora ikusten duzu jokalariei eta hitz egiten dute, baina baita ere herrian, zoaz kanpotik eta kanpoan danok hitz egiten dute euskeraz, da desberdina. Baina pixkanaka, zerbait ingo dugu. Bai, evidentea da, apaldu egin dela Euskal Selekzioaren aldeko aldarria, lehenik eta behin, partidak jokatzen ez dielako. Eta orduan, horren atzean gauza asko daude, batetik ere ez delako erraza antolatzea, datak topatzea, eta berbadare estrategia ere aztertu beharko litzatekelako, baina ni bat nator, nik uste, bai, evidenteki, hau da, Euskal Selekzioak ofizialki jokatuko balu, eta berriki nazioarteko leio bat egon da, ziurrenik ikusiko eta entzungo benituzke, profesionalak egunero, behintzat bat euskaraz hitz egiten, eta ikusiko benituzke partidak euskaraz, nik uste hori hala dela, baina berariaz, ez da akuilu nagusia, ni hortan bat nator, baina nik uste hor, egunerokoan, azkenean ikuste ditugu, goi mailako klubak, gainean ikuste, sarritan jartzen dela gehiagi fokoa ere futbolean, masa kirola dalako, baina Euskal Herrian ere badaude beste goi mailako kirol klubak, eta hor nik uste futbolak baduela bai ibilbide bat eginda, ziklismoak ere bai, adibidez, edo txirrindulariek, eta selekzioaren kasuan, egongo balitz, evidentemente, bultzatuko luke, baina nik uste fokoa jarri behar dugula hori, egunerokoan zer egiten dugun, eta aipatu dena, hor jokalariak ditugunean, eta prez ditugunean, eta egitea, eta kanpora doazenean ere, esatea ez dela desagertzen, hau da, eurek badituztela ere euren sare sozialak, direla komunikatzeko formula bat, eta naiz eta Ingalaterran jokatu, oraindik ere euskaraz idatzi daitekela, eta baita ere, gero hitz egingo du, baina baita ere horrean, azkenean, Ingalaterrako ligan, egondia denboraldia ziren, euskal hiztunak ziren, 4 entrenatzaile, oraindik ere 3 daude, eta agian, agenda komunikatiboari dagokionean, bintzat igual adibidez komunikabide publikoetan, agian izan daiteke lan lerro bat. Akreditatzea eta jokatze dute Bournemouth eta Arsenalek, eta galderak egiten saiatzea, horren atzetik lan egin behar da, komunikazio departamentuekin, eta baina, diot, ez daukagu Euskal Selekzioa, baina baditu ordezkariak ez, nazioartean, eta ikusten dugu moduan, Pello Bilbaok giroko etapen bukaeran bidaltzen duela egunero, eta berentzat barinekin bideo bat euskaraz, nik uste halako bideak lehio horiek aprobetxatu behar ditugula, ez, eta ikusten dugu adibidez, Katalunian Guardiolarekin aprobetxatzen dutela. Nabarmen. Eta hori ere herria egitea da, hizkuntza bultzatzea da, nazio marka egitea da, eta batzuk apaldu dira, eta beste lehio batzuk ere zabaltzen dira. Argi dago ikusgarritasuna importantea dela, eta baita ere erreferenteak izatea traktore egiteko, ez? Ume horiek aipatzen dituzuen ume horiek, erreferente horiek izan ditzaten pausu horiek emateko betik gora begira.
Lehen beinatek aipatu du, aurreatu du, eta hori da galdera, garai baten, eta batzuk gogoratzen dugu, ETV baten ikusten genituen euskaraz futbol partida guztiak. Eta horrek, pentsatzen dut, lagunduko zuela. Hor zerbait galdu dugu, ezta? Ez duzu uste? Aukera hori gainera mundu guztiak, ez dakizuek hola goratzen zuen, baina mundu guztiak erdaldunen be, euskaraz ikusten zuten. Bai, hombre, a ber, azkenean partidak irekian botatzen ziren, larun batek, bi partida bakarrik ematen, bueno, lehenengo bat, larun batetan, eta gero larun batetakoa Euskal Telebistan, eta igandetakoa Kanal Plusen, eta hori gainera privilegiatu batzuentzat, orduan, karo, jasan berez partida bakarra, fokoa, eta euskaraz, eta ETB-en, eta bueno, bai, nik uste horrek azkenean sortzen duela kosmobizio bat, nahiz eta euskaraz ez jakin, azkenean ikuste dituzu partia, gauza batzuk eratzen zaizkizu, ikasten baldin bazaude ulertzen duzu, eta bestela, bueno, ja, ohitura kontua da, ez? Azkenean turra ikuste dut, tete dela kurs, nik ez dut frantzesa, baina bakit zer den, ez? Orduan, a ber, gaina ez horiek futbolarekin, hau da, Saskibaloi partiak ematen ziren, Baskoniaren partia, Caja Bilbaorenak ere bat formula, baina goratzen dut zegoela Martxelo Otamendi komentarista, bat ematarrituko da, baina zuen hor Gerardo Puente eta Martxelo Otamendi, eta azkenean zen, asteburuetako EITB-ren programazioaren satirik handienetako bat hori zen, pilotan ere, orain ikusten ditugu Jaka Gorri eta Urdinakin, baina eurek berritu zuten, frontoiak ere margotu ziren retransmisiotarako, orduan sortzen da mundu oso bat, eta orain egia da Dazonen badagoela aukera ikusteko, baina asko galdu da. Nik uste horrekin, egia da, telebista eskubideen gatik ordaintzen dena, barbaridade bat dela. Eta, erakunde publiko batek halako dirutza gastatzea ere, badago be alde hori, hori aztertzekoa da. Ziurrenik beste gauza batzuk agian lehen etxi behar dira, baina egia da, nire ustez, asko galdu dela erreferentzien. Eta ez dakit, nik uste ere hor aztertzekoa dela, adibidez badude txapelketa batzuk, ez dauzkatenak eskubideak asignatuta, eta agian hortik, goratzen dut azkeneko Amerika Kopa bukatu zuela ematen Ibai Llanosek. Ez dakit goratzen zuen, hor Twitchen Copa America, Piqué, eta Ibai, eta ez dakit, edo Afrikako Kopa orain jokatuko da, eta agian, ez dakit, buelta bat eman beharko zaio horri, bereziki, adibidez, lortu dezakelako ere, adibidez, komunidade migranteak, azkenean, ziurrenik, Iñaki Williams egongo da, deitzen baldin baute, itxura guztien arabera ala da, Oguono, Alabeseko atezaina, gaina euskaliztuna da, Oguono, Balboa ere utzita dagoela. Egongo dira jokalari Euskal Herritar batzuk Afrikako Kopan adibidez, ez? Badiz izan leike gantxo bat. Ez dakit, bilatu beharko dira beste zera batzuk, topatzeko aukerak eta jendearen gana eta igual emateko balio erantzi bat. Liga berreskuratzea, nik uste hori soritzarrez, agian ere egin beharko da indar, Movistarren badago aukera Euskadi Irratia jartzeko, baina narratzaileak berariaz jartzeko, edo ez horiek narratzailea eta komentarista bat, paradogikoa da, ikuste ditugu Eskatokero, Ibai, eta eurekin topatzen eta superondo, baina gazteleazko bertsioan daude, eta eurek kapazak dira euskaraz egiteko, eta hori ere bultzatzea ondo legoke. Ez dakit, gu, eta ja bukatzen duzu bestela asko hitz egiten, nirea da hori euskaraz kirola ikusten hasi izan belaunaldia, eta berrientzako unibertso berri bat pentsatu beharko dugu, ze bestela gazteleraz, ingelesez edo suahiliz ikusiko dute, baina euskaraz ez, eta hori pena bada. Bai. Bueno, lehenengo mailetako futbola gizonezkoa, hori ikusten dugu ze bidetik doa, eta hori aldatzea zaila izango da.
eskerrak ni uste dut orain emakumeak segurazko ikusiko diogu gehiago, eta beste kirolak baita ere, bai txirrindulariak eta atletismoa edo, baino gizoneko lehenengo maila hori izango da gogorrago. Baina egin alda eta badakigu non jolasten dugun eta nola daude gauzak. Eta gu badaukagu indarra eta badaukagu mentalitatea aurrera segi, alda egin. Osea, alde horretatik indarra eta aurrera. Nik ere bat nator esan dakoarekin, hau da galdu dugu pila bat. Gaur egun badakigu futbolak mugitzen duen guztia eta ikusten dut oso zaila berriro ere atzera buelta hori egitea, ez? Orduan geratzen zaiguna, lehen komentatutakoa, hau da norbanakoak egin behar duen alegina, norbanakoak egin behar duen edo hartu behar duen konpromesua, eta gero ditugun euskal hiztun referenten lana nola baitere, egitea eta umeek ikus dezatela referente horiek, beraien referenteak direnak euskaraz egiten dutela. Ideia batzuk eman dituzue, ez dakit EITB-ko norbait hau ikusiko den, baina jasotzen badute, aiaraldear bat dago hor buru, entzun badu. Jarraituko du aurrera beste gai bat, ibili gara Goian, goazen bera. Eskola kirola. Gaur egun klubek egiten dute, behintzat gure inguruan ala da, eta gure umeak eskolan D ereduan dabiltza, futbolean klubean, hemengo panorama da, erabat erdalduna. Zei iritzi daukazue. Hemen eragin behar da, hau, ez dakit, nola ikusten zuen? Bai, nik uste dut hori aldatu nahi baldin bada, lehendabizi, izan behar dugu zuzendaritzan edo nolabait erreferenteak euskal hiztunak direnak, hori alde batetik. Gero ezin zara sartu, asako 15-16 urteko nerabeekin. Nik uste dut hasi behar dela hasten diren ez dakit 5-6 urterekin, umeak hasten diren adintarte horretan, lehen esandakoarekin lotuta ere, ez? Hau da, ikus dezatela ez dela euskara ez dela bakarrik eskolako gauza bat edo ikastoletako gauza bat, baizik eta futbolean ere txertatu daitekena. Baina bai ikusten dut hasi behar dela hasieratik eta gero klubean, zuzendaritza taldean, egon behar da egon behar dira referenteak euskaldunak direnak, ze bestela oso zaila da. Orain dela, ez dut gogoratzen, 5-6 urte, hasi ginen hemen Amurrion egitasmo batekin. Lehenengo 2 urteetan oso ondo batera zen egitasmo bat, baina 3. urtean ja ez daukagunez, edo hemen Amurrion ez dagoenez klubean euskal hiztun erreferente nagusirik, zaila da horrekin aurrera egitea. Gure indarra da, horrentxe bertan, esan dugun lehen bezala, umeak gehiena dakite euskeraz. Orduan, hori aurreratuta daukagu. Beste gauza da, futboletan gero nola hori alduzu sartu, konpondu eta egunero bizitza hori eduki. Baina, hasieran bidea markatuta dago. Así que, ahal dugu, beste gauza izango da, ze bidea hartzen dugun eta mentalitate hori eukitzea esatera o eskolatik o etxetik kanpoa eta justo kanpoan hasi erderaz hitz egitea. Zen hori aldatzen da segitun. Mentalitate hori, baina gazteak, umeak guztiotak ite euskeraz. Así que pixkanaka lortuko dugu.
Bai, nik uste salto handia dauela eremu batzuetatik bestera, ez? Eremu euskaldunetan, lehen aipatuan moduan, modu naturalean ateratzen da, eta azkenean inork ez du auzitan jartzen euskaraz hitz egin behar dela elkarren artean, eta jolasean, eskolan edo kalean, ez? Baina nik uste hor badagoela salto handi bat eremu ez hain euskaldunetara, edo non naiz eta ezagutza nahiko handia den edo ona den, gero erabilera ez da hainbestekoa. Eta nik uste aipatudan moduan, ezinbestekoa da sensibilidade hori izatea goitik bera eta gero lantzea betik gora, ez? Baina nik uste hori islatzen dela metodologia eraikitzerako orduan, jendearen artean harremantzerako orduan, hau da, euskal hiztuna direnekin euskaraz harremantzen zaren edo ez, gero baita ere kanpora begirako proiektzioan, ez? Zure klubak adibidez edukiak edo publikazioak agiriak eta euskaraz ez leiten baditu edo ez, eta gero nik uste ematen dela ere eten bat adin konkretu batean. Nik uste gero hori ere antzematen dela gero goiko kategorietan, hau da. Nik uste 16 urtetik gora, hori da, ez baldin bada eremu oso euskaldunetako talde bat, joaten dela makina gazteleraz bere kabuz. Eta nik uste hori, aipatu dena, metodologiak eraikitzerako orduan eta klubaren edo lantaldearen iparrorratz hori finkatzerako orduan, baldin badago, ez da zuik sensibilidadea eta kompromisoa daukan norbait, nik uste asko erresten duela gero betik ere eraikitzea. Eta bueno, badaude apostu batzuk, badaude metodologia batzuk, eta nik uste, ere euri tanta horiek azkenen ere apur bat bustitzen dutela, ez? Eta gero, badaudela entrenatzaileak euskaraz egiten dutenak, prestatzaile fisikoak euskal hiztunei euskaraz egiten dietenak, eta panorama ere, orokorrean ez askotan egiten dugu argazki oso negatiboa, baina baditu ere bere puntu berdeak, eta horiei ere eutsi behar diogura. Bai, argi dago, lehen izan ditugu eredu batzuk hitz egin dugu, baina presin pizkat egingo dizuet. D ereduan irakasleak euskaldunak dira. Ezin ditugu B-ko mailetan entrenatzaile euskaldunak eskatu. Presin pizka. Zer nahi duzu, mediku hon bat edo mediku euskaldun bat, ez hori dikotomia faltsu hori, ez eraikitzen dute batzuk. Nik uste umeekin lan egiterako orduan ere badagoela ardura bat. Eta nik uste ekosistema guztiak ez direla berdinak, talde guztiak ere ez direla berdinak, taldeetan ere gero eta gehiago eskoletan ematen den moduan ere egin behar dira integrazio lanak, eta eta nik uste horrekin gauza batzuk esagiteko arreta handiarekin eta begiratu behar dira, baina nik uste azkenean badakizunean, ez? Ume gehienek euskaraz badakitela, nik uste horri ere balore bat eman behar diozula. Batzutan ematen zaio, eta gero umeekin ere kostatzen da. Hori ere, batzutan ez da soilik entrenatzaile edo prestatzaileen ardura. Baina nik uste leku batzutan, ez dakit indar gehiago egin, baina bai behintzat hori buruan izan. Eta esan dagoen, nik uste ere, batzutan goitik bera dator. Gero hori islatzen da, gero, ez dakit, publikoki agertu behar da, eta kasi zauz erregutzen, eta ez daukazu jokalari bat euskalduna dena, eta ez nabil goi-mailako klubetaz, eta orduan ikuspegi hori baldin badaukazu nik uste, errezagoa dela pentsatzean zure profila egitean, hau tal, profil
perfila dauka, eta gainera euskaraz mintzatzeko gai da, osea, diskriminazio hori, positibo hori ere albidetzea, txipean egotea. Eta, bueno, lan asko egiteko dago, baina nik uste ere badagoela belaunaldi bat ere saiatzen dana, eta nik uste ez dela galduko egiten dan hori. Lehen egindako ere ez dela galdu, Ni uste dut indarra gehiena egin behar dena da Araban. Araban hor daukagu lan pila bat egiteko. Zu hemen herri txikietan, bai Gipuzkoan eta bai Bizkaian, daude herri pila bat, hori futbol base egiten dutela euskeraz. Baina Araban dago lan egiteko eta hori bidea ez da izango erreza. Ikusita eta gehiena Gasteizen. Zen herrietan hemen dominatzen da pixkat gehiago, dago lan egiteko, baina alda egin, baina Araban dago lan egiteko eta horretaz jarri behar dugu indar pila bat hor aurreatzeko pixkat. Bai, bat nator, esan dakoarekin. Eta gero ere, klubak berak ze herri ematen dion lehentasuna, ez? Klub askok ematen diot igual lehentasuna taktikari eta ez diote hainbeste kasu egiten euskarari. Eta gero, lehen esan denare bai, badaude inguru batzuk hau guztia lantzeko errazagoa direnak, eta aiaralde honetan kostatuko zaigu gehiago. Baina nik uste dut egin daitekela. Lehen aipatu dugun ere bai, norberaren konpromisoa da, kasunetan klubaren konpromisoa ere izan daiteke, baina nik euskaraz dakidan moduan nire azpitik datozenak ere badakite eta ulertzen dute eta kapazak dira egiteko orduan. Egin daiteke, baina jaro, lan handia dago hor atzean. Lan handia dago eta asko daukagu irabazteko, lehen komentatu da, eta bide hortan jarri nahi dugu. Zeintzuk izan daitezke, batzuk ja ipatu dituzue, zeintzuk izan daitezke gakoak, labur, euskara futbolean gehiago nabaritzeko edo leku gehiago egiteko euskarak futbolean? Lehen aipatu duguna, norberaren konpromisoa batetik, gero bestetik klubeko, beinatek esan duena, erreferenteak izatea, gero azpitik lan egin ahal izateko, eta gero instituzioen partetik ere indarra egiteko ere bai, ez? Bueno, ni uste dut ja dan esan da dagoela. Bai, egia da instituzioak hor daude, egia esan indarra jartzen dute, baina noski behar dago bide bat egiteko eta egin behar da bide hori. Baina egia esan lekutan daude mentalitatea eta beste lekutan faltatzen da mentalitate hori. Orduan, euskararekin aurrera joateko eta kirolan mentalitate hori behar dugu, eta toki guztietan eta ados joan. Gauzak ez da alde batetik bakoitza eta indarra eta danok bide berdinetan, eta merezi egiten du euskeraz eta euskaldunak, así que horrekin aurrera. Bai, zer gehiago gehitzekotan, nik uste, badagoela lur, ez dakit, joka eremu bat dela, eremu simbolikoa, ez bereziki gazteena, eta behar bada, hor euskararekin lotzeko, azkenean ere, kirola izatez gain ere aisialdia ere bada, eta ziurrenik,
futbolarekin lotutako euskarazko eduki gehiago sortu beharko dira, plataforma zehatz batzuetara egokitutakoak, hor euskarazko erreferente horiek txertatzea, ikustea euskaraz gauza guztien inguruan hitz egin daitekela eta analiziak egin daitezkela, eta instituzioek, nik uste, haukatela horrez, evidentemente estrategia mankomun bat marrazteko ez dakit aukera edo denbora aurrera joan ala beharra, baina adibidez, eremu simbolikoan, nik uste saiatu beharko direla, euskara aurrera joateko, ez dakit, akordioak bideojokoak egite dituzten etxeekin, komunikabideekin, baina alde horretan espazioa irabaztea, bestela dana izango da gazteleraz, ingelesez, eta oso arrotza izango da gainera. Osea, kanpotik pentsatutakoa, eta non egungo edo bertako erreferenteak izango diren ere, nolabaiteko bide pasajero bat, edo trampolin bat, eta nik uste gurea indartu behar dugula, azkenean, ez soilik gurea dalako, baizik, eta gure referentzia nagusia delako. Eta nik uste hori, konpromiso hori eremu ezberdinetatik, hizkuntzatik, edukietatik, klubetatik eraikitzea ezinbestekoa dela. Bestela hori, elementu arrotzak bilakatzen dira erreferente, eta horrek gure mundua gurtzen du apurka-apurka. Beno, deskontuan gaudeia, eta azkenengoa botako dizuet. Ez dakit inoiz izan duzuen sentsazioa edo bizi izan duzuen nola bentaja izatearena futbol zelaian bertan euskaldunak izateagatik. Eta besteak ez? Aukera hori izan duzue? Bueno, bentaja batzuetan adibidez guri tokatu izan zaigunean playoffak jolastea ez dakit Kadizen adibidez, pues igual estrategietako edo estrategia kornerretan edo, pues igual euskara erabiltzen genuen. Baina gero konturatzen zara ere azpeitira joaten zarenean, euren euskara egiten dutenez, edo ostras, baina zer ari dira hauek. Baina izan daiteke estrategia bat arerioak despistatzeko edo. Ni ez dakit, ni bizitza hori bentaja ez dute bizi behintzat. Bentaja ikusi dut, sekien euskeraz, ETB-en joateko egitea, etxe bat egitea elkarrizketan entrevistak edo zerbait, baina futboletan ez. Bueno, nirea, en todo caso, izan da, galderak lehenago egiteko aukera izatea, ez? Galderak euskaraz lehenengo, hori igual izan da bentaja, kronikak harinago bukatzeko, baina hauen mailaran ez iritsi, así que ni bestaldean, juntando letras. Bueno, Inigo, ideia bat eman diazu, igual Aiaraldeko futbol taldeak Kadizera bidali behar ditugu, euskalduntzeko. Bueno, mila esker, Inigo, Txato Núñez, Inigo Fraile, Beñat Zarrabeitia, eskerrik asko hiruroei, zuen esperientzia, partekatzea gurekin, hemen egoteagatik, estimatuta dago. Eta eskerrik asko bai publikoari, bai pantailen bestaldetik jardunaldi hauek jarraitu dituzuen hori, uste dut oso ale interesgarriak gutxi dituzuela guztiok, eta badagoela zer pentsatu eta zeri buelta eman ditugun helburu hauek lortzeko eta gure kasuan Aiaraldean futbola euskaraz lortzeko. Mila esker eta beste bat arte.